Oi, libre. Bueno, hasiko gara. Bai, dena gaude. Bai. Prest. Venga, hasiko gara. Bueno, gaur aurrekontuen osoko bilkura edo udalbatzarra daukagu. Eta esan behar dizuet, 11:00, bueno, 11:05 deskantxo bat egingo dugula, ze San Inazio ikastetxeko aurrak etorriko dira hemen udaletxera, bueno, horrezkailerara Gabon kantak abestera. Beraz, hor, gure etenaldian, nahi bali maduzu jetxi eta entzun, hori izango dugu gaur. Eta honekin, hasiera emango diogu 169. puntuari 2023ko urterako Getxoko udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako onesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. 2023 urterako Getxoko udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako onestea sartuak dauden erakundeetako bakoitzaren aurrekontuen xehetasunak azalduta. Hor agertzen da kuadro osoa aurrekontuena. Bigarrena, erabaki hau jendearen jartzea Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriz 15 eguneko epean erabaki hau ematen denetik kontatzen hasita. Epe horretan interesdunek espedientea aztertu eta erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Uriarte jauna. Bai, egunon guztioi, alkate Andrea, eskerrik asko. 2023ko udal aurrekontu orokorraren proiektuak 120 milioi euro gainditzen ditu. Ekitaldi honetan, baino 1,7% gehiago. Tasak eta zergak igo beharri gabe, inflazioaren ondoriozko gastu arruntaren hazkundea zurgatzea lortzen da. Aurrekontu proposamen zurra eta iraunkorra, sozialki, ekonomikoki eta ingurumenari dagokionez. Horren bidez, inflazioaren eta ziurgabetasun ekonomikoaren ondorioak indargabetzen dira. Este presupuesto asciende a 120.364.277 euros. El anterior, el que está ahora en ejecución, 2022, era de 118.247.938 euros. Y se somete a su aprobación en este pleno extraordinario. El borrador se entregó a todos los grupos políticos hace ya un mes y medio y durante este tiempo se han ido presentando las enmiendas y se han ido manteniendo reuniones de explicación, exposición y negociación. Hoy en esta sesión se debatirán y votarán las enmiendas presentadas y que fueron rechazadas en la pasada comisión informativa. En Getxo estamos preparados para hacer frente a lo que venga con medidas y acciones concretas, como venimos haciendo hasta ahora. Estos presupuestos tienen un claro carácter social inversor y son coherentes con el actual plan de legislatura 2020-2023, porque se sustentan en el equilibrio entre las tres agendas, la social, la medioambiental y la económica, que son pilares claves para el desarrollo humano sostenible. Este presupuesto avanza en varios proyectos del citado plan de legislatura, como lo son la aprobación del nuevo Plan General de Ordenación Urbana, PGU de Getxo, finalización de la nueva plaza de la Estación de las Arenas para el disfrute de la ciudadanía, continuación con la apuesta firme de la movilidad sostenible, Red de Bidegorris y Ota Express, publicación del nuevo Plan de Vivienda 2020-2035 que ofrezca soluciones a distintas necesidades y basado en el aumento del patrimonio público de vivienda y la apuesta por el alquiler social, continuar con el impulso de los servicios sociales para afrontar con éxito los retos del envejecimiento de la población, los cambios en la familia, la igualdad y la inclusión efectiva de la diversidad, mejora de zonas de esparcimiento infantil y juvenil, nuevo Parque Cubierto Arena y mejora el Gaztaleco Algorta, continuar con el impulso de la ventanilla única de atención a la ciudadanía y la ejecución de inversiones de mejora, la eficiencia, la gestión de los residuos y las energías renovables, fomentando iniciativas de economía circular y propiciando el ahorro. Gainera, 2000 edatutako politika publikoak sendotzen ditugu herritarrek, aukeratutako bost kultura, kirol eta aisialdi proiektu batuz. Eraginkortasun energetikoa handitzen dugu kontsumoak murrizteko. Mugikortasun iraunkorrean aurrera goaz. Espazio publikoen kalitatea hobetzen dugu eta herritarren gozamenerako eraikin publikoetan ere jarduten dugu. Hala nola, emakumeen etxean, Tangorako Gaztelekoan, adinikontzako tutoretzapeko apartamentuetan, Algorta eta Romoko gizarte zerbitzuetan edo ikastetxetan egindako inbertsio garrantzitsuenetan. Aurten ere, udalak maileguen saldo arabat ezagutu dago. Urte batzuk finantza kosturik gabe, interesen ordenketa,
eman ondoren. Zorra ezabatzeko planaren pizkanako exekuzioak aurtengo ekainaren 30ean zorra erabat ezabatzea lortu dugu. Hori guztia, interestasen ziklo aldaketaren azerazioarekin bat etorriz. Hau da, ahalik eta unerik egokinean. La duda cero permite dejar manos libres. Ez dugu zorrik eta horregatik askatasuna daukagu urrengo legegintzaldian udalbatzak aukera izan dezan inbertsioak egiteko. Horrela, udalak etxebizitza plana finantzatu halko du, modernizazio teknologiko plana egikaritu halko du, eta inbertsio handiak egin halko ditu kirol instalazioetan zinkin fadura prozesu parte hartzailearen bidez. Hauek dira finantzatutako inbertsioak urrengo urterako. Areneko aleko parkea estaliko da. Udal inbertsioak egingo dira etxebizitzan. Aiboa berria eraikin berri egingo da, 1.700.000, bide publikoan bide azpiegiturak egingo dira, urbanizazioa, estolderia, hornidura, eta bar, 4 milioi euro. Hobekuntzak egingo dira eraginkortasun energetikoan eta irisgarritasunean udal eraikinetan, 4.000 euro baino gehiago. Luze bat. Inbertsio horiei aurten finantzatutako beste batzuk gehituko zaizkia, lanola, Larraina Zubiko biolertxe planta, 1.300.000 euro, materiaren berrizketa eta birziklatzeko prestaketa hobetuko dituena, materia organikoaren ezetasuna ezabatuz. Ingurumena hobetzeko ekintza berritzailearen adibide handi baten aurrean gaude. Gainera, zerbitzuaren kostuan, eraginkortasun ekonomikoaren hobekuntza nabarmenak eragiten du. Gainera, jatorrean bereizteak garrantzi handiagoa hartzen duen heinean eta jatorrean kaleko edukointzetan bereizitako materia organikoaren ehuneko handitzen den heinean, plantaren erabilgarritasunak konpostaje planta gisa ere erabiltzea ahalbidetuko du. Konposta, adibidez, udal lorategietan erabilial izango da. Horrek sendotu egingo du getxo ingurumenaren, gizartearen eta ekonomiaren aldetik iraunkorra den hondakinen tratamenduaren abangoardean. Amaitzeko, azken batean, aurrekontuen proiektu bat da gizartearen, ekonomiaren eta ingurumenaren errealitateaz jabetuta dagoena, eta getxoko herritarren beharrei kaudimenez erantzuten diena. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, amigo Andrea, zeure atxanda. 10 minutu, lehenko txandan. Eskerrik asko, egunon denoi. Bueno, en esta intervención nos toca presentar el motivo de la presentación. Orain, azaldu beharko dugu zergatik aurkeztu dugun osoko emendakin eta zergatik mantendu dugun gaur arte. Aurrekoetan egindakoarekin bat etorriz jardun dugu. Ziurazki argudioak ezagunak izango zaizkizue horregatik. Aurrekontuen edukiagatik aurkezten dugu. Beren beregi eta zehatz mehatz aztertu ditugu aurrekontuak eta uste dugu ez direla egokiak, benetako edapena egiteko getxorentzat. Oso kontinuistak dira udalaren hitzetan eta 2023ari egingo diogu aurrekontu pasiboekin. Eginda daude urtea pasatzen ikusteko. Hauteskunden aurrekoak dira lehenbiziko hilabeteak eta ematen du pentsatzen dutela ez dagoela denborarik ezer egiteko eta hauteskundeen ostean ez dakigu nor etorriko den. Horregatik ez dute inor konprometitu nahi. Bilerak izan ditugu eta elkarrizketak izan ditugu batzordea baino lehen eta urrengo gobernuak beteko zela esan ziguten eta honekin gauza bera gertatzen da. Ematen du hori egia zela eta ez dela zentzuduna alde ez egitea aurrekontu berritzaile batzuk lortzeko. Ez dago inbertsiorik, ez dago planteamendu berririk proiektuen alde egiteko. Ez dira diru laguntzak eta laguntzak handitzen kolektiboentzat eta elkarteentzat, ez dago etxebizitzarako laguntzarik gaztentzat eta espaziorik adinekoentzat. Guztiz kontrakoa. Puntu berean jarraitzen dugu enkistatutak gaude gai batzuekin entzungorrarena egin dutelako. Ez dituzte herritarrak entzuten, ez dituzte kolektiboak eta oposizioa entzuten. Hortaz gure ondorioa argia da. Aurrekontuak utxalak dira, gorrak dira eta pasiboak dira. Utxalak dira ez dutelako handizaletasunik ez asmorik ere. Entzungorrarenak egiten dute pasiboak direlako. 2023 pasatzen ikusi nahi dutelako. Besterik gabe bere ibilbidea eta legegintzaldi plana hartzen dute kontuan. Ez dira inklusiboak, ez dute entzuten eta ez dute zer desberdinik gehitzen. Zuek besterik esaten duzuena jasotzen dute eta urte batzuk pasa dira eta pandemia bat egon da. Eta pentsatzen genuen altxorra izango genuela eta adostasunetara heltzeko gaitasuna izango genuela etorkizunean. Gehiago eta hobeto entzuteko, baina ez espejismo bat izan da eta betiko gauzetara itzuli gara. Bestalde,
Osoko emendakina mantentzen dugu parte hartzea horrela egin delako. quien no forma parte del Gobierno. Los presupuestos participativos no apuestan por nada que haya solicitado la ciudadanía este año, sino que se sigue diciendo que se va a realizar Esaten da, en anteriores. aurrekontuetan erabaki zena egingo dela. Ematen du apustu handia dela gobernutik esan den bezala parke bat estaltzea. Hori da ekimenik handiena. Parkea ez dago eginda, ez dakigun noiz egingo den eta ez dakigun noiz estaliko den berriro ere. Gauza bera daukagu. Askotan esaten dugu desafekzioa dagoela politikarekiko, baina normala da. Barnetik ikusten dugunean nola funtzionatzen duen normala delako hori ulertzea, desafekzioa ulertzea. Gainera, eztabaida eta elkarrizketa gutxi egonda oposizioko taldeekin eta ez dugu aukerarik izan erabakiak hartzeko eta adostasunetara heltzeko. Benetan, uste dut ez dela asmorik egon akordiotara heltzeko. Eskua luzatzeko modu asko zenituzten. Eta mozio batzuk egin ditugu eta horiek gehitzeko aukera zegoen, mozioak onartu dira eta baten bat gehitzeko aukera zenukaten. Baina ez duzue bat ere gehitu eta batzuetan alde bozkatu zenuten. Baina ez duzue bat ere gehitu eta oso simplea zen. Gauza batzuk eskatu dizkiguzue, hobeto esan da, eskatu ditugun gauzak ez ziren oso garestiak, eta horrez gain, elkarrizketak egin algenituen oposiziotik emendakinak erregistratzerakoan, beste erakunde batzuetan egiten den bezala, hildo batzuk egiteko, ardatz zentralak ikusteko, eta kontu batzuk ikusteko finantzazioa lortzeko, baina ez da horrela egin. Horren ordez, batzordearen aste berean eta plenoa baino lehenago elkarrizketak abiarazi ditugu, eta horrela, zuek jakingo duzue, kudeaketan esperientzia duzuelako ez dela posible akordiotara heltzea eta hori da izapidetza besterik gabe pasatzea. Pleno honekin bezala, izapidea egiten da errespetutik ulertuko duzuelako, desberdintasun politikoak ditugulako eta desadostasuna daukagulako, ez dizuelako asola gaur egongo den emaitza. Akordioetara heltzeko kontuan hartu behar da ez soilik edukia, baizik eta nola ere bai. Eta ez naiz soilik tonuaz ari. Kasu honetan eskertzekoa da akordiala izan delako, baina ez da kontuan hartu edo ez da kontuan hartu nahi. Zer nolako inguru abarrak dituzten talde desberdinek bilerak denbora gehiagorekin planteatzerakoan. Agian ez dagoelako interesik edo ezinetelako arriskatu nahi. Dana delakoa. Soberan dakizue ez duzuela asmorik izan negoziatzeko. Errespetua merezi diguzue talde guztioi eta horregatik kontuan hartzeko modukoa zen guk planteatutakoa, baina ez duzu ez ere egin, hauteskundeak datoz eta hobe da aurrekontuak orain arte bezala mantentzea. Horregatik, esandakoagatik. Beraz, logikoa da pentsatzea oposizioko taldeak ez direla prest egongo osoko emendakinak kentzeko. Ez dira gure aurrekontuak. Planteamendua ez da atsegin izan, eta uste dugu ez direla egokitzen 2023 urtera. Gure ardatzak argiak ziren, eta bat etorri dira edo berberak izan dira, legintzaldi osoan batzuetan ados egongo gara eta besteetan ezain beste, baina zuek aldatzen ez duzue ez da esera aldatuko, eta ez badira moduak aldatzen proposamenak egiteko, ez dira gure kritikak ere ez aldatuko, ez duzuelako borondaterik elkarrizketak edukitzeko. Zen honekoa da eta soberan dakizue, baina berdin jarraitzen duzue etengabe. Beraz, sentitzen dut ez gara elkartuko bidean. Horregatik osoko emendakina aurkezten dugu eta mantentzen dugu. Itxaropena dugulako, berriro ere aztertuko dituzuelako aurrekontuak. Mila esker. González jauna. Rodríguez jauna. Bai, argi dago hitzek edo zer gauza esan dezakete, baina gero zenbakia kontrakoak esan dituzte. Elkarrekin Podemosek esan duen bezala guretzako aurrekontu hauek ez dira onak, ez diete eretzostarron beharri erantzuten eta are gutxiago aurreti ditugun erronkei. EAJak eta PSren gobernuak musin egiten die getzok dituen arazo nagusiei. Izan ere, inoiz izan dugun aurrekonturik handiena dela esan digute, baina realitatea kontrakoa esaten du. Inflazioaren eragina kontuan hartzen badugu, aurrekontu hauek iazkoak baino eskazagoak dira. Argi eta garbi ikusten da inbertsio atalean, hemen oso kuriosoa da. Gobernuaren bozeramalea 10 milioi euro baino gehiago direla esan digu, eta aurrekontuen proiektuak 9 milioi eta erdira ez direla heltzen esaten dau. Hau da, inflazioa 21%ko jeitsiera daka, baina inflazioaren eragina, edo inbertsioa barkatu, eta inflazioaren eragina aplikatzen baldin badiogu, jeitsia hori 28%ra heltzen da. En general, los presupuestos
Oro har, aurrekontu horiekin eta inflazioa kontuan hartuta, iazko aurrekontuekiko 105 inguruko murrizketa erreala dago. Beraz, izan ditugun aurrekonturik altuenak direla dioen baieztapen horrek alde guztietatik erren egiten du. Urriko inflazio datuak hartu ditugu erreferentziatzat. Beraz ez dira aurrekonturik altuenak. Izan ere, inflazioaren bilakaera kontuan hartzen badugu, 118koak ziren eta orain 126koak izan beharko lirateke. Baina, horrez gain foru ekarpena handitu da, ia 53 milioi eurotik 56 milioi eurora igo da. Ia 3 milioi gehiago. Eta obra publikoko sailek hartzen dituzte 3 milioi euro horiek ia osorik. Behar duten funtzioa betetzen, urtero ezaten dugun bezala. Aurrekontuek gobernuak egingo duenaren isla izan barko lukete, baina EAJ eta PSek udal gobernuak gainetik kendu nahi duen izapide bat bezala hartzen du. Agerikoa da adibidez, gizarte larrialdiko laguntzen aurrekontua, milioi bat eta 200.000 euro aurre ikusten da. Baina kontuan hartu behar du, 2021 urtean, milioi eta 600.000 euro banatu zirela eta aurten milioi eta 5.000 euro pasata. Baina, hala ere, gizarte larrialdiko laguntzetan beti mantentzen da milioi eta 200.000 euro horietan. Naizta aurten ere Eusko Jaurlaritzaren partida igo. Beraz, aurrekontuetan eta gizarte larrialdiko laguntzetan udalak 100.000 euro besterik ez duela jarriko. Egia da ondoren estaltzen dituztela eskaria, baina kontua da aurrekontuek islatu behar dutela gure herriaren errealitatea, eta hemen egiten dena da aurrekontuak errealitatea makillatu. Getxo Kirolaken kasua beste kontua da, esate baterako adibidez, Getxo Kirolaken kasuan ez da aurre ikusten langileen soldata igoera. Soldata egoeraia eman dana, onartu indana, Getxo Kirolaken kasuan 1,5 gehiago aurtengorako eta 2,5 gehiago izango da antza denez datorren urterako. Soldaten igoera hori ez dute aurrekontu hauek jasotzen. Y lo cierto es que, como ha dicho Elkarrekin Podemos... Eta Elkarrekin Podemosek esan duen bezala, aurrekontu prozesuak ez du gobernu taldearen benetako borondaterik erakusten. Ez du erakutsi negoziazio borondate eraginkorrik gure ustez. EAJari eta PSeri dagokien negoziazio ekimena, eurek direlako gobernatzen dutenak, eta aurrekontu proiektua egin dutenak, proiektu etzigarria, eta haiek kontrolatzen dituzte denborak gainera. Aurrekontuak aurkeztu zirenetik 33 egun igaro ziren 33, lehenengo bilera ospatu zen arte. Bilera hori, aurrekontu horiei eragiten dien lehen bozketa garrantzitsutik 42 ordura egin zen soilik. Eta hori izan zen, abenduaren 15ko batzordea. Izan genuen eta abenduaren 15ean goizeko batzordean lehen bozketa osatu behar zen. Ez da denbora nahikoa ganorazko negoziazioa prestatu ahal izateko. Are gutxiago EAJak eta PSek aurretik 33 egun alferrik galdu dituztenean. Eta denborak borondatearen isla dira. Gure ustez, benetan negoziatu nahi duenak, aurrean duen aldearen denborak eta egoera kontuan hartzen ditu, errespetuz. Hori gertatzen ez denean, pentsa dezakegu negoziazioa itxurakeria besterik ez dela. Onartu behar dugu, abenduaren 15ko bileraren ostean, itxaropen izpi txikirako lehioa zabaldu zela, baina etzen nahikoa izan. 33 egunetan egin ez zena, ezin da konpondu 10 egunetan, harineketan eta inguruko baldintza guztiak baztertuta. Are gutxiago, hain aurrekontu proiektua kaskarraren aurrean. Y además el proceso presupuestario no se... Aurrekontu prozesua ez da irla batean garatzen. Gure udalerrian gertatzen diren gertaeretatik isolatuta ez dago, eta hori ezin dugu alde batera utzi. Ezin dugu alde batera utzi gertatu dena legintzaldi honetan. Oso bestelakoa da gobernu taldearen jarrera aurrekontu prozesu honetan eta aurreko beste akordio batzuetan, eta horrek erakusten du benetan nahi denean aprobetxa daitezkela denborak. Baina ez da desberdina gobernu taldearen borondatea eta markadatan zehar Getxoren etorkizuna baldintzatuko duten beste prozesu batzuetan duen jarrera. Berbera izan da bere jarrera. Aurrekontuen negoziazio prozesu horrek ezin du gobernu taldearen buru gogorkeria saiestu. Izan ere, agostikotasunez eta gauez poliziak bidaltzen du hitzarekin lortu ezin izan duena indarrez eraiztera. Gaur egun, apori alegazioak aurkezteko prozesua hasieran aurreikusitako 6 hilabeteetako gobernu taldearen ezintasunagatik murriztu denean eta hori agortzen ari denean, Getxoko bizilagunek aporen izapidetzen aurkitzen ari diren zailtasunak salatzen dituztenean, gobernu taldeko alderdiren baten interes alderdikoiak zalantzak sortzen dituenean,
norbaitek ahaztuta uste dituen izenak daudenean getxostarren etorkizunaren eta bizitzaren gainean egan egiten jarraitzen dutela, egoera horretan aurrekontuak negoziatzeko prozesuak ezin dio errealitate horri ihes egin. Aldaketa sakonak planteatu ditugula, gure aldetik, agian horretan datza desberdintasun nabariena. Proiektu eta eredu oso desberdinak dauzkagula. Guk etorkizuneko erronkei aurre egin diegu, ausardiaz eta arduraz. EAJak EPSak aldiz, eredu zaharkituan daude katatuta bai APO, bai aurrekontu hauen kudeaketan. Energia efizientzia aipatu dau gobernuaren ordezkariak eta oso kuriosoa da, zer energia krisiaren aurrean aurrekontu hauek ez dute egiten. Soilik faroletako argiak aldatzea, LED jartzeko, baina eske horretan dabiltza, ez dakit, azken 5-6 urtetan, eta horren inguruan galdetzen dugunean galdara bat aipatzen digute. No hay ni una sola propuesta. Ez dago proposamenik, bestelako energiarik sortzeko, komunitateak sortzeko edo autokontsumoa bultzatzeko eta ekintza horiek egiten ari dira administrazio guztietatik, estatuko gobernutik Gasteizko gobernura, baina udal honetan zehazki ez da ezer egiten horren ingurua, nahikoa da leihoa konpontzearekin, farolak aldatzearekin eta galdara bat jartzearekin, horrekin nahikoa da eta gauza bera gertatzen da etxebizitzaren arloan. 250.000 euro emantzipazio laguntzetan izoztuta daudenak 2016 kopuru horrekin, naiz eta gobernu taldeak saiakerak egin dituen horiek kentzeko. Eta aldaketak egin dira, gauza batzuk hobetu dira, eta beste batzuetan zailtasun gehiago daude. Zailagoa da orain diru laguntza horiek eskatzea, ez dago inbertsiorik, ez dago etxebizitza instituturik, ez dago planik, hutsik dauden etxebizitzak mugiarazteko, ez dago ezer. Baina alkatetza memorian etxebizitza plana aipatzen da 2008koa, orain 2025 arte, 2025 artekoa dela esaten da, baina ez da existitzen eta berandu dator 2022 amaituko delako eta ez dugulako ikusi. Beraz, ez dugu lertzen. Apo ez dugula babesten esaten digute, baina hori ez da egia. 400 etxebizitza publiko baino gehiago aurre ikusten dituzte eta ez dira urrengo 20 urtetan eraikiko eta urreti asko garapen batzuek baldintzatuko dituzte etxebizitza horiek. Beraz, gaurko gazteek ez dituzte etxebizitzak edukiko eta gaurko gazteei orain dela 20 urteko gazteei gertatu zitzaien gauza bera gertatuko zaie. Eta EAJ egongo da gobernuan aspaldi zegoen bezala eta beste leku batzuetan bilatu beharko dituzte etxebizitzak. Garria da sustapen ekonomikoa. Diru laguntza banatzea da udal gobernu honen sustapen ekonomikoaren zutabe bakarra. Besterik ez dute egiten. Sustapen ekonomikoa aurrekontua ikusten baldin bada, ikusten da igoera eman dela, baina igoera batez be eman da getxobonon. Eta galdera da, beharrezkoa da getxobonoa, eta erantzuna da bai, beharrezkoa da, gaur egun beharrezkoa da getxobonoa. Baina getxobonoa ezin izango da udal arduratsu baten etorkizuneko politikaren oinarria. Eta horretan bihurtzen ari da getxoko udal gobernua getxobonoa. Los que sí soportan la inflación son los agentes sociales. Gizarte eragileek inflazioa pairatzen dute, bere diru laguntza guztiak izoztuta daude, eta izoztuta daude 2022an, 2021an, 2023an, izoztuta egon dira azkenengo urteotan, eta hori da inflazioa pairatzea. Horrek zer esan nahi du? Udalak gutxiago babesten dituela gizarte eragileak besterik gabe, hori da azkenean gertatzen dena. Gizarte, kultura, kirol, euskara eragileak eta eragile guztiak gutxiago babesten dira, baina ez da defizit bakarra, inbertsio gutxi daude, akatsak daude, hiri autobusean plenoan onartu da, baina oraindik ere ez daukagu herri busik, mugikortasun planean ere badago, baina ez daukagu herri busik oraindik, mugikortasun plana eskasa da, bidegorri batekin ezin delako konpondu askotan egin ez dena, eta akatsak ditu beste egoera askotan. Beraz, guretzat, arrazoi nahikoak dira aipatutakoak ezetz esateko aurrekontuei eta gure osoko emendakina mantentzeko. Mila esker. Eskerrik asko. Andrea jauna, zeure atxanda. Gracias, alcaldesa. Egunen guztioi. Eskerrik asko alkate anderea, lehenik eta behin barkamena eskatzen dizuegu Nataliaren izenean birus bat daukalako eta ezin delako hemen egon. Ziurazki, entzuten egongo da interneten bidez. Gaur, aurrekontuak eztabaidatuko ditugu altuenak dira. Uriarte jaunak esan duen bezala. Eta sentsazioa edo egoera oso komplikatua da. Aberastasuna handia da. Bilketa oso handia da, erakunde guztietan, foru erakundeetan, udal erakundeetan, oroar oso handia da bilketa, baina krisialdia handia da. Familiak krisialdian nabarmena da. Familiek asko pairatzen dute adierazle guztiek esaten duten bezala getxostarren errenta asko murriztu da azkenengo urtean eta erosketa saskiaren batez besteko presioa 15% igo da.
Gainera, eskoletara itzultzea garestitu egin da ikasturte honen hasieran, eta Getxostarren 23%k ez dute zer aurrezten, eta ia 43%k 100 euro eskaz aurrezten dituzte. Getxostarretatik 3tik batek ez du seme-alabarik edukiko edabideak esaten zuten bezala. Eta Getxo, Euskal Herriko udalerririk zaharkituenetako bat da. Oso jaiotza tasa txikia dauka Getxok. Beraz, krisialdi egoera nabarmena da Getxon. Familia krisialdia handia da, ez da krisialdi politikoa. Bilketa oso handia delako erakundeetan, eta krisialdia ez da politikoa, inflazioa oso handia da, gasolinaren presioa igo da, eta beste produktu batzuen presioa igo da, eta gobernuak aberazten dira, bezalako zerga batzuengatik, eta jendeak esaten du, zer egingo dute erakundeek, zer egingo dute gurekin gure gobernuetatik, eta Getxoren kasuan Getxostarrek guri begiratzen gaituzte, aurrekontua ikusten dute eta galdetuko dute, zer egingo du gure udalak gure alde? Lehenik eta behin, herritarrek bere buruari galdetzen diote, zer egingo du EAJak? Eta erantzuna simplea izan da beti. Ez du ezer egingo EAJak edo ezer gutxi egingo du EAJak eta gobernuak oro har herritarren alde krisialdi hain handi honi egiteko. Guk espero genuen eta herritarrek espero zuten hain egoera larri baten aurrean plan bat onestea. COVID-19 aurka egin zen bezala. COVID-19 aurkako borrokak bildu gintuen, eta herritarrak defendatu genituen, eta antzeko zerbait espero genuen, baina zer ikusi dugu, ikusi dugu udalak ez duela ezer egiten herritarrak defendatzeko hain egoera larri honetan. Zergak eta tasak jeistea espero genuen 10% gutxienez, guk proposatu genuen bezala poltsikoak arintzeko. Hori merezi dutelako. Dirua egon behar da herritarren poltsikoetan eta eskutan. Horiek dakitelako bere dirua nola kudeatu eta ez gure kutxetan. 10% jaitsi behar ziren zergak. Horrela, 10 milioi euro lortu alzituzten herritarrek. Eta horretarako oinarritzen ginen aurrezpenetan, egikaritzen ari ziren obra batzuk eta aurrezpenak zituzten Next Generation funtsak lortu zituelako gure udalak horrelako obrak egiteko. Gainera, udalkutzak ekarpenak egin zituen legegintzaldiaren agintaldiaren erdialdean, eta horrela 10 milioi euro horiek ez genituen gastatuko aurrekontuan zeuden eta egingarria zen herritarrei diru hori ematea. Inflazioarekin ez da gauza bera eurorekin egin aldena. Ez da gauza bera zabortasaren truke 90 euro ordaintzea. Inflazioa handitu da, eta 100 kobratzen zuen pertsona horrek 90 kobratzen du, edo ordaintzen du, eta ez da gauza bera orain egoera aldatu da, bizitzaren presio asko handitu da, eta zergak ez dira murriztu guk eskatzen genuen bezala. Ez da gauza bera 90 ordaintzea 100 kobratzen duzunean adibidez, eta gobernu taldeak ez du ezer egin horren aurrean. Ez da ezer egin saltokiei babesa emateko, ez genien aukerarik eman, terrazak losatzeko, ez genizkien laguntzak eman. Salmentak bultzatzeko, eta gainera ez dira diru laguntzarik eman eskolara itzultzeko, bikoizteko eskatzen genuen gutxienez, eta oso presio altuak egon dira ikasturte honen hasieran, eta zuek aukera zenukaten gutxienez aurrekontuak betetzeko eta egikaritzeko, eta zuen hitza betetzeko eta aurrekontuak benetan egikaritzeko, aukera zenukaten hori egiteko. Aurrekoan esan nizuen bezala, irailean berrikusi genuen aurrekontuaren egikaritzapena, eta zuek 22 milioi euro zenituzten aurreikusita inbertitzeko, aurrekontua eta diru zaintza soberakina alderatuta. Inbertsioek hobetzen dituzte udalerriko gauzak eta gainera beraztasuna eta enplegua sortzen dituzte, eta zuek ez duzue egin. Ez zarete gai zuen aurrekontuak betetzeko. Lehen esan den bezala, parke bat estaltzea proposatzen duzue, besterik gabe berriro ere aipatzen da Areneko parkea estaltzearen kontua, kostaldearen erreforma aipatu da, dirua bideratzeko aukera aztertu zen Sarriko Bason zerbait egiteko, eta ez duzu ezer egin, ez duzu urbanizatu Sarriko Baso, ez da konportere, ez duzu ezer egin, 0, huts. Eta aurrekontu honi dagokionez, finkatuta dago, altuena da, historiako altuena da, 120 milioi euroko aurrekontua da, eta
alkate Andreak esaten du edo proposatzen du igoera, eta bai, 2019tik, alkate hau daukagunetik, aurrekontua 101 milioi eurokoa zen garai hartan, eta 19 milioi eurotan handitut da aurrekontua legintzaldi bakar batean. 19 milioi euro, eta horrek zer esan nahi du? Zerbitzu berbera ematen dugula, diru gehiagorekin. Eta gainera pertsona gutxiagorik gero eta gehiago hiltzen direlako. Eta zerbitzu bera zergatik esaten dut. Nahiko ona naizela uste dut. Nik uste dut ados gaudela zerbitzu okerrak ematen ditugula. Hau da, 19 milioi euro garestiagoa da aurrekontua eta zerbitzua eskasagoa da, adibidez garbiketan, zabor zerbitzuan, lore zaintzan, argiterian, errepidetan, zerbitzua okerragoa dela uste dut. Beraz, ez dago ezer onik aurrekontu honetan, zerbitzu berberak edo zerbitzu okerrak, baina diru gehiagorekin. Aurrekontuaren 191 gastatzen duzue soilik pertsiana igotzearekin. Aurrekontuaren 191 gastatzen dugu horretan, eta inbertsioa 8%koa da, gutxi gora bera. Esan bezala, gastatzen duzu aurrekontuaren 191 zerbitzu okerragoak emateko. Non daude saltokien arazoak, aparkaleku arazoak, etxebizitza arazoak? Non daude arazo horiek? Non dago herritarren segurtasunaren arazoa? Inkesta bat egin zen, eta argitaratu zen orain dela egun batzuk, eta esan da, areagotu dela herritarren segurtasuna, baina lapurretak handitu dira. Urtuak handitu dira, igo dira, eta delituak igo dira. Atzo lapurreta bat egon zen saltoki batean, loteria batean. Askatasun sexualen aurkako delituak handitu dira, eta kaleetan segurtasunik eza salatzen zen, eta hori islatu egin da berriki egin diren inkestetan. Eta zuek zer egiten duzue horren aurrean, radarrak jartzen dituzue, eta udaltzainak jartzen dituzue auto baten atzean argazkiak ateratzeko herritarrei patrullatu beharrean, eskutatu egiten dira beste auto batzuen atzean, besterik gabe. Bederatzi milioi euroko inbertsioa planteatu da hor. Normalean 10 izaten dira doin 9,3. Esan bezala, 2012an, aurrekontuetan bezala ze askoz partida handiagoa sartu zen. Azken fina zuek gero proposatu dituzue baita ere maileguak eskatzeko aukera, ezta? Baina gero 3 milioi eurotan plantatuko gara maileguak kontutan hartuta. Kontutan izan behar dugu gero udalkutzaren inbertsioek ez dutela eraginik hemen. Gastatu, egunero gastatu baino ez duzu proposatzen eta horrek arazoak dakartza. Aiboa Berriren proiektuarekin zer gertatu zen, lekualdaketa horrekin, brigada guztiak lekualdatu ziren eta arasotxo izan zen hori. Zarata, molestia, zikinkeria, gero gainera garbiketa zerbitzua ere tartan sartu behar izan genuen eta arasotxo izan zen, akatz handia izan zen, beti izan dugu udalaren errua izan dela hori. Eta lehen esan bezala, zuek parke bat estaltza proposatu duzu gure udalean, baina ez dakigu ze parke izango den. Ikusiko dugu. Eta kontuz aurrekontuarekin oso bitxia da, parte hartzea proposatzen da, eta gero errepideen asfaltatuaren kasuan hori ere sartzen da, baina nola egon beharko dira errepide hoiek gure bizilagunek aurrekontu parte hartzailetan eskaera hori egiteko. Aurrekontu arruntetik bideratu ahalko litzateke konponketa lan hori, baina kontuan izan, kasu honetan, bizilagunek eskatu dutela aurrekontu berezi hauetan eta horik eskatzeko modukoa da. Álvaro Gonzálezek bestalde, apoaren bileran esan zuen, ez dakit Faduran edo Andramarin izan zen, uste dute Faduran izan zela. Zer esan zuen? Bizilagun batek galdetu zion plan berezi bat zer zen. Eta Álvaro Gonzálezek esan zien, plan berezia da, eremu batekin zer egin ez dakigunean horrela usten dugu, plan berezirako ikusteko zer egiten dugun. Nik uste dut hau gauza bera dela, aurrekontu berezia. Ez dakizu zer egin, beraz aurrera tiratu duzu, ikusiko duzu zer gertatzen den, eta azken finean ez dakigu aurrekontu hauen nola bukatuko diren. Jauna, Díaz Andrea. Egunon denori, mila esker alkate Andrea. Bueno, estamos ante el último proyecto de presupuestos. Bueno, azken proiektua dugu, aurrekontuen azken proiektua, agintaldi honetan. 2023ko ekitaldia,
Koalizio gobernu honentzako bidelerro izango da hauteskundetara bitartean, eta aurretik egindako guztia kontutan hartuko dugu, legegintzaldi berrirako gobernu talde berriak aintzat hartuko du aurretik egindako guztia. Aurrekontu honetan 1,7ko igoera ikusi dugu, inflazioa ere egon delako, eta horren bestez aurrekontu hau diseinatu da diru sarrerak optimizatzeko kontutan hartuta tasak eta zergak eta besterakoak ere behar bada izoztu beharko direla. Egia da 2022ko aurrekontu handia izan zela aurrekoaren aldean, eta oro har gure helburua da politika publikoak sendotzea, 2022ko ekitaldi osoan zehar zabaldutakoak sendotzea, eta aldi berean kultur proiektuak, kirol proiektuak eta isiarakoak martxan jartzea, mantentzerako baita ere, batzuk mantentzea ere bai, horrela ze adierazi dutelako herritarrek aurrekontu parte hartzailetan. Aurrekontu hau osoko bilkurara dakargu gaur, honestan nahi dugulako eta horrela hain zuzen ere energia efizientzia hobetzen jarraitu halko dugu, ezinbesteko baita ingurumenaren jasangarritasuna bermatzeko. Kostuak murriztu nahi ditugu aldi berean. Zerbitzu publikoak hobetu. Argiteriaren zerbitzu publikoa hobetu nahi dugu, hori etengabe egin dugularik egintzaldi osoan zehar, eta azken finean helburua da argiteria hobetzea. Esfortzu ekonomiko handia egin dugu baita ere uraren kudeaketa hobetzeko. Aurrekoetan ere esan izan dugu, baina uste dugu gure hiria hobetu ahal izateko eraikuntza proiektu handietan inbertitzeaz gain, horren ikusgarriak ez diren eremuetan ere inbertitu behar dugu. Gure hiria kalitatezkoa izatea bermatuko dutelako, energia efizientzia kontuan hartuta eta baliabideak hobeto kudeatuta. Gainera, epe luzera, gastu arrunta txikiagoa bada, energia efizientziari esker, askoz gehiago aurreztuko dugu, eta beste proiektu batzutara bideratu halko dugu diru hori. Bestalde, lanean ari gara, hiriko espazioak hobetzeko. Horrek ingurumen kalitate hobea emango digulako, ongizate hobea. Eta abegitsuagoa izango da horrela gure hiria. Agintaldi osoan zehar saiatu gara gainera irisgarritasuna hobetzen. Inbertitzen jarraituko dugu kulturan eta kirolean, azken finean, inbertsio horiek osasuna hobetzen dutelako, pertsonen ongizatea baita ere, gizartea, lurraldea, hobetzen laguntzen dute, eta pertsona hobeak eta gizarte hobea egiten gaituzte. Izan ere, politika publiko horiek lagungarriak dira, aukera berdintasuna bermatzeko, eta izurgaziko gaitasuna dute inklusio sareak sortzeko. Gure hirian, kulturara eta kirolera sarbidea posible izatea nahi dugu herritar guztientzat. Era berean, oinarrizko kirola babestu nahi dugu, berdintasuna kirolarloan eta gure azpiegiturak hobetu nahi ditugu. Apurka, aurrekontu bakoitzarekin. Horretarako ibilbide horri bat daukagu eta bertan markatuta daude lehentasunak. Guztiok ados gaude ondorengo honetan. Ezin dugu dena aldi berean egin. Ibilbide hori sortzeko orduan parte hartzan oinarritu gara thinking faduran. Kultura arloan zer? Gai izan behar gara aurrera egiteko. Ez bakarrik kultura kontsumitzeko demokratizazioan, baizik eta kultur ekoizpenaren babesean. Aurten, ia 110 igo da ekonomi sustapen eta turismo arloa, 116 igo da hiriaren sustapen ekonomikoa, eta laguntza ekonomiko handiagoa emango zaie enpresa txikiei, gure enpresa sareari, merkataritza sareari uste dugulako ezinbestekoa dela, eta udaletik babes guztia emango diegu, posible den heinean. Izugarrizko esfortzu egiten ari direlako merkataritza eta enpresa sare honetatik prezioak mantentzeko, edo alik eta prezio igoera txikienak aplikatzeko. Aurrekontu hau diseinatu dugu hobetzen jarraitzeko. Eraikin publikoak hobeto kudeatzen jarraitzeko, zerbitzuak hobetzeko, berriak sortzeko eta esan bezala aurretik zeudenak hobetzeko. Inbertsio asko gizarte kohesio arloan egingo dira, emakumeen etxerako tartean, obra hori lizitatuta dagoela aintzat hartuta, eta kontutan hartuta baita ere oso proiektu polita izango dela 2023an ikusiko dugun hau. Berdintasun arlorako pertsonal berria kontratatuko dugu zentzu horretan, eta gazteleku berria ere izango dugu. Bestalde, informazio bulego berri bat irekiko dugu torrenen. Inbertitzen jarraituko dugu, tutoretzapeko apartamentuak berritzeko,
lehenengo mendekotasun maila duten adineko pertsonentzat, eta horrela erosotasuna eta irisgarritasuna bermatu halko ditugu apartamentu horietan. Eta beharrezko laguntza eman, hoien autonomia sustatzen lagundu ahal izateko. Eta beste baliabide batzuetara eta goitzetara zehazki beranduago heltzeko. Aurrekontu honen bitartez, bestalde, gizarte zerbitzuen instalazioak hobetuko ditugu Algorton eta Romon. Zerbitzuak hobetuko ditugu, eta arreta hobea eskainalko diegu herritarrei. Beste inbertsio handi batzuk ere egingo ditugu, tartean, ikastetxe publikoen mantenimendurako, hau haietako zuzendaritza guztiekin adostu dugu, haien beharri izana kontutan hartuta, eta, aurten, 405.000 euro bideratuko ditugu horretara. Gainera, gizarte arlotik apustu handia egiten jarraituko dugu, pertsonak erdigunean izaten jarraitzeko, gizarte jasangarritasuna bermatzeko eta komunitatearen garapena bultzatzeko, berdintasun politiken bitartez. Emakumeen etxea irekiko dugu eta 5. berdintasun plana ere martxan jarrituko dugu. Harrera plana baita ere, migrazioentzako harreta zentroa edo bulegoa, adineko pertsonei laguntza emateko zerbitzua eta mendekotasun hauten pertsonak zaintzeko programak ere aterako ditugu. Baita gazteei laguntzekoak ere. Beste proiektu batzuei ere jarraipena emango diegu, guante programa izate baterako ekintzailetza sustatzeko. Esten programa baita ere, orientazio soziojuridikoa eskainiko diegu gazteei, laguntza psikologikoa, eta udalekoak hobetzen saiatuko gara baita ere, aurrekontuan igoera hori islatu delarik. Aurreko guztiaz gain, hezkuntza arloan, mantentze arlorako, zein familientzako diru laguntzak emango ditugu. Eskolarizazio gastuak ordaintze laguntzeko azken kasu honetan. Pertsonetan inbertitzen dugu. Gure gizartea osasungarria, kritikoa eta askea izaten nahi dugulako, konprometitua izateaz gain. Eta horregatik azpimarratu nahi dugu aurrekontu honetan igoera eman dela gizarte kohesiorako partidetan. Kulturartekotasunan izate baterako, 1,6 igo dira gazteria partidak, 1,20 berdintasun arlokoak edo zaintzarakoak, eta bar. Aurrekontu honen bitartez, proposamena kombinatu halko ditugu, gure legegintzaldi planean ageri direnak, eta hainbat akordioren emaitza direnak, koalizio gobernu honetatik abiatutako programak esan bezala, edo akordioak, izan ere adostasuna beti izan dugu oinarri, eta ez dugu rodillo bat izan nahi askotan Alderdi Popularretik salatu izan duten bezala, izan ere gure gehiengoa osoa da. Osoko bilkura honetan horrek estabilitatea ematen digu, baina horrez gain, desberdinen arteko akordioak lortu ahal izan ditugu eta zintzotasunez akordio berriak bilatzen saiatu gara gainerako alderdiekin. Eta dokumentu honetan islatuta dago guztia. Gaur bozkatuko dugun dokumentu honetan. Gainera, azpimarratu nahi ditugu proiektu eta inbertsioak aurrekontu honetan ageri direnak. Izan ere, gu saiatuko gara gure elkarte sarea indartzen, diru laguntza gehiago emanda, 1,5 igoko da zenbateko hau, eta horrela ez dute inflazioa pairatu beharko eta proiektu guztiak aurrera eramaten jarraitu halko dute eremu guztietan, kultura, euskararen sustapena, kirola eta bar. Ezinbesteko proiektuak direlako getxoren garapenerako. Alderdi sozialistatik ez dugu uste benetan aurrekontu honek osoko emendakin behar duenik. Uste dugu emendakin partzial asko proposamek izar daitezkela eta ados egon gaitezke, eta gauza da lehentasuna markatu behar direla, eta beti hitz egin dezakezula hoien inguruan, baina osotasunari egindako emendakinekin ez gaude ados. Alderdi Popularrak dio inbertsio gehiago egin behar direla, aurrekontu honetan, esate baterako kostaldeko pasabidea egiteko, eta badakizu guztia daudela horren aurka. Baina azken finean hauteskundeak datoz eta herritarrek hitz egin behar dute. Eta gainera esan duzu 10% jaistea nahi duzuela, tasak, zergak, eta ezin dugu hori egin, ez guk, ez beste inork. Lehen esan bezala. Elkarrekin Podemosek aurrekontua asko igotzeko eskatu du, hori inbertsioetan ez da islatu, baina zein da realitatea? 1,6ko igoera proposatzen dela aurrekontuan eta inflazioa asko saltoagoa dela, eta horrek eragina du proiektu eta zerbitzu askoren kostuan. Kontutan izan da gure kasuan gainera zerbitzu eta proiektu horiek mantenduko ditugula eta ez dutela inongo kostu gehigarreri suposatuko herritarrentzat. Berdintasun arloan ere EH Bilduk eskatu dizkigu gauza batzuk, baina guk azaldu dugu jada zer egingo dugun zentzu horretan aurrekontu hauei esker. Horren bestez ez ditugu osotasunari egindako emendakinak babestuko. Uriarte jauna, zeurea txanda. Bai, Andrea, eskerrik asko. Horretaz
entzun ditugu oposizioko hiru taldeek osoko zuzenketak planteatzeko izan dituzten arrazoiak. Argumentu ezberdinak erabili izan dira. Partido Popular motiva su enmienda a la totalidad. Alderdi Popularrak adibidez dio osotasunari emendakina aurkeztu diola, hitzez hitz honela esan da. Gobernu zentralaren kudeaketa oso txarra izan da. Antza denez, horregatik daukagu gaur egun inflazio altua. Zera esan behar dut? Inflazioan, hemendik sortu dugu, arazoa hori esan duzu zure hitzaldian. Esan behar dut, Estatu Batuetan izandako inflazio Euskadin izandako edo altuagoa dela. Eta Alemaniaren kasuan, Espainia baino altuagoa izan dela, esate baterako. Bere zuzenketak oinarri handiagoarekin arroz hitzeko mesedez. Getxoan zentratzeko bintzat. Otro motivo cauce el Partido Popular. Alderdi Popularrak emandako beste arrazoi bat. Zergak jaitsi behar direla 100%. Bale. Horren arira, udal gobernuak erabaki du hoiek izostea, ez igotzea eta ez jaistea. Baina Alderdi Popularrak uste du, Europati dirulaguntza jasotzen ari garenez, inbertsioetarako gaitasuna hobetzeko, mugikortasun jasangarria babesteko, hondakinen tratamendu hobetzeko eta Romoko belaunaldarteko zentro berria egiteko esate baterako, dirulaguntza hoiek berrorientatu alditugula zerga jaistera. Hau da, ezoiko diru sarrera bat erabiltzea, askotan agertzen den sarrera bat murrizteko. Eta nik Alderdi Popularrari galdetuko diot. Eta 2024an zer egingo dugu? Zerga hoiek berriro 100%ra igo? Aurten jaitziko ditulako eta Europari zer esango digu gero justifikatzeko eskatzen digunean. Haiek emandako funtsak Getxon gure zerga jaisteko erabili ditugula esango diegu? Eta Getxoren kasuan zer esango diegu? Haiek emandako Europari haiek emandako dirulaguntzak gure gauzetarako erabili ordez, azken fina zerga jaisteko erabili ditugula esango diegu? Ingurumena hobetu ordez, hiriko mugikortasun jasangarria hobetu ordez, izan gaitezen serioak. Egin beharrekoa egingo dugu horrekin. Hau da, Europak esandakoa. Getxo hobetzen inbertituko dugu. Eta ez zerga jaitsi. Hau da, ingurumenari mesede egingo diegu, gizarteari eta ekonomiari. Eta gainerakoaren kasuan, ez dakit nola kalifikatu, baina Alderdi Popularraren gandik etorrita. Guk Getxoko hobekuntzan inbertitzea hori da ingo duguna. El tercer motivo que cauce el Partido Popular. Alderdi Popularrak emandako hirugarren arrazoia da txoke plan bat faltan botatzen duela. Eta Getxo ekinez planak 2021an 13.000.000 euro izan zituen. Horren antzeko zerbait nahi duela ulertzen dut. Alkate Andreak bultzatu zuen programa hori eta bertoko bostalde politikoak babestu genuen. 80 ekintza barne hartzen ditu, arlo askotarikoak, 100% egikatu direnak. Eta gainea, hor agari diren neurrik gehienak ezoikoa dira eta integratu egin dira udalaren ohiko jardunean. Eta 2023ko aurrekontuan ere ageri dira. Eta gainera, urrengo legegintzaldiko aurrekontuetan ere agertuko dira, izan ere udalbatza osoak babestu ditu. Neurri berri hauek kultura babesteko direnak, edo gizartea babesteko direnak, edo merkataritza babesteko direnak, edo osasungintzarako direnak, bertoko hezkuntza zentro publikoetan, proiektu honetan ageri dira, gaur bozkatuko dugun proiektu honetan, eta ziur gaude Alderdi Popularrak esesko emango diola. Lehenengoa negoziatzeko borondaterik eza, ez dakia, gure ustez ez dakia. Egia da, ordea, gobernuaren eta oposizioaren artean aurrekontu akordiorik lortzen ez bada, aurrera ateratzen diren proiektuak soilik gobernuak lehenesten dituena direla. Oposizioko alderdiek proposatzen dituzten proiektuak gobernatzen duten alderdiak bultzatzen dituztenekin bat atozenean baino ez dira gauzatzen. Ez badago akordiorik horri Holanda. 2019 eta 2023 legegintzaldia amaitzeko 12,5 geratzen da. Eta legegintzaldi planaren 85 gauzatuta daramagu jadanik. Gainera, pandemiaren aurkako ezoiko programa osoa gauzatu dugu, Getxo ekinez. 2000 datorren urteko maiatzaren legegintzaldi planaren ia 100% beteta egongo da. Mundu pandemia bat gaindituta eta Europan gerra baten ondoriak jasan da. EH Bilduk beste arrazoi batzuk aipatu ditu, eta horien erantzuna funtsean Getxoko APO-PGUn berriaren diseinuan onarpenean eta zerpenean dago. APOk aurrera egin zuen, naiz eta EH Bilduk bere kontra egin. Plan hori udal etxebizitza plan berriaren oinarria da. Hori gabe paper guztia izango litzateke. APO behar da,
etxebizitza planun bat aurrera ateratzeko. APO berria Getxoko ingurumena babesteko erabaki politiko sendo batetik sortu da, eta planoetan lurreratzeak hala berresten dugu. Antes de continuar, también quiero hacer una pequeña matización técnica. Eta teknikoki zer esan behar dizuet. Aurrekontu orokorra 10 milioi eurotik gorako inbertsioa barne hartzen ditu, hori alase da. EH Bilduko bozera mailak esan du ez ginela 10 milioira heltzen, baina bai, hala da, inbertsioak autonomo berriena kontutan hartuta, 10 milioi eurotik gorakoa dira. Ez asko handiagoak, baina badira. APO honek hiri eredu berri bat definitzen du, jasangarritasun integratua kontutan hartuta, Getxoren beharrizanei erantzuteko orain zein etorkizunean. Zentzu horretan, hemen planteatzen dugun hiri eredu berria, 4 ardatzen fusioaren oinarri da. Ardatz soziala, medioambientala, ekonomikoa eta fisikoa. Plan berritzailea da, handinaia. Eraldaketa handiak harriko duena, etorkizuneko proposamena da, gizaka garapen jasangarriarekin bat datorrena. Eta APO berri honek honako hau ditu ardatz. Aizkorri, Getxoko aktibo natural gizan mantendu nahi dugu. Indarrean dagoen plana, 2001koa, behintzat indarrean egondana APO berri hau honetzi arte, dentsitate basuko etxe bizitzak aurre ikusten zituen sopela eta berangoraino, baina plan berriarekin lurzoruaren 70-80 bitartean babestu nahi dugu, eta etxe bizitza berriak blokeetan agrupatu, parke berriak eginda. Ibarbengoako eremua sortuz. Bigarren ideia gisa, 4.600 bat etxe bizitza berri egin nahi ditugu gehienez ere, gazteen etxe bizitza berrari erantzuteko. Hoietako 3.089 babestuak eta 1.512 merkatu librekoak. Eta aurrekontu honetan jaso da. Etxe bizitza babestuaren estandarrak betetzen ditugu, 3. Zehatzago esan da, jarduketa integratuen 40 baino gehiago lirateke, eta 80 baino gehiago etxe bizitza guztia kontutan hartuta. 1.362 etxe bizitza hiriko lurzoruan egingo dira, jada eraikita dagoen lurzoru horretan. Gainerako etxe bizitzak hainbat fasetan egingo dira, eskaera baldin badago. Hori askotan esan dugu. 3. puntu garrantzitsuena. Parke ekipamendu eta zerbitzu berriak sortzen direnean hurbilekoak izatea nahi dugu. Hala, 110.000 metro karratuko espazio libre aurre ikusten da, ekipamendu generikoetarako azalera gorde nahi dugu Tosun eta Martiturrin, eta zuzkidura etxe bizitzetarako ere lurzati asko reserbatu dira Zubiletan, Peña Santa Marinan eta Dilis Goikoa. 4. puntu gisa, APOn ageri den beste zerbait, oso garrantzitsua dena. Eta honek erakusten du, osotasunerako emendakina EH Bilduren kasuan, ez dela bat ere beharrezkoa. Gure 4. ardatza litzateke jarduera ekonomikoa bultzatuko dugula, baina Getxo lo egiteko herria bakarrik izan ez da din, eta bizitzea eta gozatzea albidetu dezagun herritar guztientzat, lan egiteaz gain. Hurbileko sare ekonomikoa bultzatuko dugu hiria bizi berritzeko. Esan bezala 4 ardatz garrantzitsu hauek izango ditugu, baina hoiez gain APO honek eragin positiboa izango du Andramari auzoan. Babestu egingo da eta arautu egingo da bertako etxe bizitza eta baserriak legez babestuta egon daitezen. Ogasunak babestutako etxe bizitzen finantzaketa handiagoa eskatzen duten erabaki politikoak bere gain hartzeko eta finantzatzeko gaitasuna dauka. Etxe bizitza planean hala da identifikatzen bada. Legegintzaldi honetako ondoko aurrekontuak finantzatzen ikuspegitik helburu horretara bideratu dira. Baita gaur onartzeko ekarri ditugunak ere, datorren urtekoak. Esan bezala, EH Bildu horren guztiaren aurka agertu zen irailaren 30ko ezoiko osoko bilkuraren APOren bozketan. Zuen erakusketan esaten duzuen bezala, hitzek ekintzak barrituzte egunero, zeure buruari gogorarazi behar dizuela uste dut. Guk oso argi daukagu eta legegintzaldian zehar erakusten dugu. Exigís que se reflejen las ayudas de emergencia social de una mayor manera. Eskatu duzue gizarte larrialdirako dirulaguntzak islatu behar direla udal aurrekontuan, baina hori estimazioak beti jasotzen ditugu eta udal gobernuak urtero bermatzen du eskaeren 100% estaliko dena. Eta bukatzeko esan beharra dugut emakumeen etxearen proiektua aurrera aterako dela. Eta gainera,
berdintasun arloak izango duela beharreko babes hori aurre egiteko. Mosen emendakina gero aztertuko dut bigarren txandan. Eskerrik asko. Bami Banderea, zeure txanda. Alkate Andrea. Eskerrik asko Alkate Andrea, benetan pena bat da ez duzuelako astirik izan gure emendakina inguruan zer uste duzuen entzuteko, baina imagina dezakegu. Aurreko bi taldek esandakoen arira, EH Bilduren emendakinaren kasuan aldeko boto emango diogu diagnostikoarekin bat gatozelako. Ahuleziak ditu aurrekontu honek eta bat gatoz horrekin. Emandako datuak eta politikak, batutako politika gora bera, ez da nahikoa. Aurrekontu hauek eskagarriak iruditzen zaizkigu eta zuen testuan egindako analizia egokia da. Horregatik babestuko dugu eta ez dugu aurrekontu hauek onesterik nahi, beste halakoak egita nahi dugu. Alderdi Popularraren emendakinari dagokionez esan nahi dizuet ez gaudela bat zuen diagnostikoarekin, imaginatuko duzuen bezalaze, izan ere esan duzu estatuko gobernuaren errua dela aurrekontu hauek tristak izatea. Zuen planteamenduan zergen jaitxiera dator, baina ez gatoz bat horrekin uste dugu mantendu behar ditugula. Zerbitzu publikoak indartzeko bestela kaltetuko direlako gure baliabideak. Horrez gain, funtsean, guk bere uste dugu horrekontu hauek baztertu behar direla eta beraz abstenituko garela. Arazoa ez da zerga jaistea, behar bada zuentzako bai, baina guretzako kontua da diru sarrerak ez direla aprobetxatzen. Berriro diogu, kritika eta diagnostiko bera egin dugula oposizioko talde guztietatik. Behar bada hori gertatu da, gobernu taldea replanteatu beharko duelako zer gertatzen ari den kontu hobeak egiteko. Ez da lehenengo aldia esaten duguna. Gauza bada nola kudeatzen den arlo publikoa eta beste bat taldekiko harreman instituzionala nola kudeatzen den. Eta zo badakizue nola egin, lehen esan bezala getxokin ezekin ikusi dugu. Edo beste gai batzuetan, esate baterako ordenantza eta regelamenduetan aldaketak egin direnean. Oso aldaketa onak egin izan dira askotan, eta batzordetan ere esan izan dugu. Baina egia da gutxienez errespetua erakutsi izan duzuela erregelamendu aldaketa horietan. Gero egia da guzti ez duzuela kontutan hartu, arrazoi desberdina direla eta. Baina kasu honetan ez gaituzue kontutan hartun. Osotasunari egindako emendakin hau kritika politikoa da. Argi usteko ja da badakizuena, ez gatozela bat lehentasun politikoetan. Planteamendu askorekin ez gatoz bat, ez da behar izanekin ere. Aurrekontu hauek ez dira kasu isolatua. Beste hainbat askotan ere ikusi izan dugu. Pandemiarekin ezen erreza, baina orain ez dago aitzakiarik. Mesedez, eman balioa azpiegiturak eta bonbilak argiteria aldatzeari edo patioei, eskoletako patioeri, lehentasun eman diezu eta horrek argi usten du kontu hauek zer nolakoak izango diren. Gainera, kasu askotan ikusi dugu parte hartzea politikaren erdigunean egon behar dela. Eta kudeatzeko moduan baita ere, baina ez horrela izan. Politika publikoi forma eman behar zaie bai, baina elkarlanean, oposizioko taldeak barne hartuta eta kanpoera eragileak ere bai. EAJtik esan digute getxo ekinez 100% egikaritu dela. Talde askok azken urteotan eta azken egunotan zehazki txoke planak eskatu bat ditugu, behar bada egokia izango zitzatekeen beste antzeko akordio bat lortzen saiatzea. Eta guk horren orde zein kudeak eta modu ikusi dugu gobernu taldetik, esaten digute entzuten dutela, parte hartzaintzat hartzen dutela, baina praktikan badakigu zer gertatzen den. Udal ondarea suntzitzen dute, modu invasiboan jarduten dute, ziurgabetasuna nagusitzen dute eta jende etxetik botatzen dute, espazioik kenduz. Eta azken finean horrek dakartza gero gazteriarentzako arazoak epe labur eta ertainera. Irailean APOaren osoko bilkura hartan esan nuen planteamendu ez hitzaidala gustatzen. Inbertsio handiak egin ordez goazen ideia onak martzan jartzera, hemen hori botatzen dugu faltan. Gure itxaropena zein da emakumeen etxea, esan duzu ideekiko duzuela, baina hala egiten duzuen. Argi ikusi dugu ez duzuela elkar ulertzeko gaitasunik. Modu zeharkakoan lan egiten ari zarete, eta oroar badakigu badagoela jente astuena ulertzen udal gobernuak egindako lanak dakartzan ondorioak, desastrea. Ziurgabetasun izugarria sortu da familien artean, proiektu batzuekin, pin txikiaren proiektuarekin esate baterako. Bestalde, eremu batzuk abandonatuta zeudenak errekaganen zenbait kolektibo erabiltzen hasi dira eta bertatik bota dituzte kolektiboiek. Algortan zer, eskola zentroen kudeaketa sekretismo handiarekin egin da, San Martin Zabalara eramateko esate baterako.
Eta patio asko murrizteko erabakiak hartu dira. Ez ahaztu Salziduren inguruan zer gertatu den. Prentsa bidez jaso dugu gobernu taldearen plana. Eta Andramarin azalpenik ez da behar. Kolektibo eta elkarte desberdinak ignoratuta sentitu dira. Ez ditu inork entzun. Haietaz ahaztu direla sentitzen dute. Hoiek adibide batzuk baino ez dira, zuen kudeaketa txarraren adibide. Eta aurrekontu honek ziurgabetasuna eta ezinegona baino ez dakartza herritarrentzat. Eta hori arrazoi handiagoa da, haiek ez babesteko. EH Bilduk esan bezala, inguruan gertatzen den guztia kontutan hartu behar da, aurrekontutan islatu behar da. Eta ondorioz ezezko botoa emango dugu eta osotasunari emendakin hau aurkeztuko diogu. Eskerrik asko. Bai, bueno, egia esateko, bai EAJ-ko ordezkaria entzun da, bai PSE-ko ordezkaria entzun da, pentsa dezaket aurrekontu desberdinak eman dizkigutela, edo aurrekontu desberdinak irakurtzen ari garela. Gero ikusten dut, batez be EAJ-aren interbentzioan gauza handirik ez daukala esateko gure kritikari. Ze ez da sartu, guk ez dugu gure zuzenketa orokorra apoan oinarritu. Ez dugu hori esan eta gure zuzenketa orokorrean ez da apoa aipatzen. Guk aipatu izan duguna da negoziazioak ez dira ematen isla batean. Negoziazioak inguru-giro baten ematen dira, kontestu baten ematen dira eta kontestu horren negoziazioak eragina dauka. Justo por eso, toda la... Hain zuzen ere horregatik ekarpenak egin ditugu PGOU apoaren inguruan, negoziazioaren inguruan, eta guk ezkenengo ekaintza bat egin diegu akordioetara heltzeko, eta hori da epea zabaltzea alegazioak aurkezteko beste 3 hilabete. Hori da gure ekarpena, eta ikusiko duzuen bezala, desoreka handia sortzen du udal aurrekontuan 2023-rako, baina esan digutenari dagokionez, eta aipatu da apoa eta ezin dugu pasatzen utzi aukera hau. Gauza batzuk oso garrantzitsuak dira, ematen du gauza batzuk egiazkoak direla edo mantrak direla, baina ez dira. Etxebizitza planak ez du aporik behar, etxebizitza plan bat egin daiteke aporik gabe, eta etxebizitza plan horrek baldintza dezake apoa. Lehen etxebizitza plana apoaren zain zegoen eta orain alderantziz, lehenengo eta behin egingo dugu etxebizitza plana da gero apoa, ez. Etxebizitza planak ez du aporik behar. Hori norberaren aukera da, eta EAJaren aukera zein da? Ba, aukera da beti eta etengabe berandutzea etxebizitza publikoaren aldeko apustua, eta kontua oso simplea da, hemen aipatzen dira etxebizitza publiko guztiak, eta eraikiko direnak hiri lurzoruan, eta hiri lurzoruan proiektatzen diren etxebizitza publikoak apoan testimonialak dira, oso eskasak dira. Etxebizitza publikoen ehunekoa handitzen da aurreikusitako sektoreetan, eta hori gero eta gehiago aldentzen dira erdigunetik. Etxebizitza publiko gehiago daude tosun baino Peña Santa Marinan. Eta 860 etxebizitza inguru daude Dilis, Goikoa eta Dariena sektoreetan. Eta sektore horien lehentasuna 12 urtekoa da eta aurreko sektore batzuen garapenaren pean daude. Beraz, esaten denean egiten duzuela apustua ez da egia, ez duzue apusturik egiten. 860 etxebizitza ez dira egingo hurrengo 2 urteotan gutxienez, horiek ikusiko dugu zer gertatzen den bestekin. Horrek ez die erantzuten etxebizitza arazoi, eta hori ez da etxebizitza plan bat. Eta etxebizitza plan bat ez datza soilik orubea kontsumitzean, hori ez da etxebizitza plana. Etxebizitza plana zeharkakoa izan behar da eta handizalea. Eta noski EAJak ez du hori ulertzen, zementu asko eta porlan asko gastatzen duelako. Horrez gain, martiturria aipatu da, eta atzo ikusi genuen ez dakizuela zer egin nahi duzuen, erabaki duzue hor poligono bat egingo dela, ez duzue horrela deitzen, baina hori da. Jarduera horiek askotarikoak izan daitezke, gastronomia, industria, aerospaziala eta denetari, baina ez duzue inorekin hitz egin ikusteko zer egin daitekeen hor? Gero, nebauzu, baina gure zuzenketa ez da oinarrituta apoan. Ikus daitekenez zuzenketa bera. Horretarako, soilik zuzenketa irakurri behar da. Y luego el PSE nos hablaba un poco también... Eta PSEk jupi munduak aipatu ditu. Nik aztertzen dut eta ikusten dut. Ez, berdin jarraitzen dute, ez dira aldatu. Aldizkakoak ez diren laguntzak mantentzen dira, aurreko urtean bezalase, eta esaten da babesa ematen zaiela enpresei sustapen ekonomikoan, eta berdin jarraitzen dute diru laguntzek. Murrizten da immigrazio plana 3 inguru. Murrizten da
adikzioen prebentzio plana 110 inguru, gazteria mantentzen da berdin-berdin, edo 116 handitzen da inbertsio horiek egingo direlako lokalean, ekipamendu aktiboa berdin-berdin, hezkuntza 101 igotzen da, baina gero esaten dute apustu handia egiten dutela, naiz eta hori da bere bete beharra, hori den bere bete beharra, eskola zentroak edo hezkuntza zentroak mantentzea bere bete beharra da, horiek mantentzea, eta hori bada apustu irmoa, asko esaten du horrek zuen kudeaketaren inguruan, besterik gabe aurrekontuak aurkeztu dituzue hauteskundetara heltzeko, eta bai argiteria hobetuko dela, eta hori guztia egingo dela, ondo iruditzen zaigu, espero dugu hori egitea, baina beti egiten da gauza bera, eta oraindik ere ez dugu planik ikusi, esaten duena hauz egingo dela eta honetan inbertituko dena, ez dugu ikusi, gauzak egiten dira heltzen diren heinean, eta hori ez da kudeatzea, hori ez da gobernatzea eta hori ez da serioak izatea. Eskerrik asko, Andrade jauna. Créame, señor Uriarte, que cuando el Partido Popular... Uriarte jauna, Alderdi Popularrak proposamenak egiten ditu eta udalerriaren egoerak aztertzen ditu eta guk hori egiten dugunean serio ari gara. Naiz eta zuek beste zerbait pentsatzen duzuen serio ari gara hori egiten dugunean eta seriotasunez esaten dizuet aurrekontu hauek ez direla baliagarriak, berdin dio zer jartzen duen ez duzuelako beteko, ez dituzuelako bete aurrekontuak ere ez. Zifra horiek ez dira beteko, beti bezala, eta ez dute zertarako balio, ez direlako egikarituko, eta diruzaintzako soberakina, aurrekurteetako soberakina baino handiagoa izango delako. Agian ez zaizkizue gustatzen gure proposamenak zerga jeisteko, baina nik aipatu dut familia egoera garrantzitua delako. Nire lehenengo hitzaldian hori aipatu dut, eta familia egoera hori krisialdi egoera bat da, gobernu sozialistak eraginda, naiz eta Madrilen babesten duzuen, eta hori getxon pairatzen du, eta zuek zer egin duzue getxostarren alde, eserrez, lehenengo hitzaldian esan dudan bezala. Guk tasak murriztea proposatzen dugu egin daitekelako, baina zuek banku gizonak izatea nahiago duzue, zuek dirua kudeatzea eta jokatzea eta nahi duzuena egitea. Hori da zuek nahiago duzuena, baina dirua egon beharko litzateke herritarren poltsikoetan eta herritarrek eure kudeatzea bere diruak. Ez dut aipatu rodilloa, baina Díaz Andereak hori aipatu du. Nahiko ezaguna da, herritarrek ezagutzen dut, rodilloa pasatzen da udal honetan eta herritarrek badakite, beraz ez dut errepikatu behar. Badago puntu bat deigarria dena eta hausnartzeko moduko zerbait da alkate Anderearentzat. Zu aditua zara gatazkak ebastean eta bitxia da lehenengo 4 urte hauetan akordiorik lortu ez izana oposizioko taldeekin aurrekontuak onesteko. Beraz aztertu beharko zenuke alderdi hori. Rodilloa denok ezagutzen dugu eta argi dago udal honetan eta horrez gain ezaguna da zuen desidia eta negligentzia kutzen kudeaketan. Beti esaten dugu osoko bilkura areto honetan eta herritarrek ezagutzen dute. Udal kudeaketa horrek aurrekontuaren 80 baino gehiago gastatzen du. Eta horren guztiaren ondorioz dakizuen bezala ez da egikaritzen aurrekontua eta dan egiten duzue berandu eta gaizki. Lotsagarria da bilerak edukitzea jaben erkidegoekin, arkitektoekin eta aparajadorekin eta esatea erigintza zaila zulo beltza dela eta desastre bat dela eta orain dela 4 urte bezala jarraitzen duela. Lotsagarria da bilerak edukitzea eta hori entzuten jarraitzea edo gizarte zerbitzuetako saila nefasto izaten jarraitzea bulego itziak eta zerbitzu geldi asko, gero eta jende gehiago gure kaletan lo egiten, negligentea da, desidiosoa da eta lotsagarria da. Horrez gain, lotsagarria da, udalak gai ez izatea eraikinak eta udal lokalak kudeatzeko. Usategi itzita dago, Bentaranoa itzita dago, orain hauteskundetarako irekiko duzue, Gobelako kafetegia itzita, Izerrota itzita, Neguriko geltokia itzita, beste eraikin bat itzita, Padre Feliz de la Virgen eraikina itzita, Portusarreko eraikina itzita, Getxontxokiko aparkalekoa itzita, dana dago itzita, esaretelako gai kudeatzeko, esarete gai udala kudeatzeko, eta esan bezala urtero handitzen da aurrekontuak Getxon eta esarete gai kudeatzeko. Aizue, jaun Andreok. Politikariak zarete eta herritarrentzat lan egiten duzue, bere arazoak kudeatzeko lan egiten duzue, hemen gaude konpontzeko arazoak, eta nik uste duzuek arazoak sortzen dituzuela konpondu beharrean. Alkate Anderea, kalera gutxia ateratzen zara, baina ateratzen zarenean ikusiko duzu, bai, badakizu nola ditzen dizuten, beraz, zu konturatuko zara, ez dituzula arazoak konpontzen, baizik eta sortzen.
beltzak bidaltzen dituzu Romora joateko edo Andramarira joaten zara beltzarik gabe, baina kontuz ibili behar zara eta arazoak sortzen dituzu, besterik gabe. Zein da arazo nagusiak txostarrentzat? Aparkalekuarena. Eta zuk zer egiten duzu? Aparkalekuaren arazoa sortzen basten duzu? Ez. Arazoak sortzen dituzu, aretan gertatu dena neguan lotsagarria da, saltokiak oso egoera txarrean daude horregatik, eta zer egin duzu azkenengo legintzaldian? Ezer aparkalekuaren alde, eta zer egingo dugu urrengo legintzaldian? Ezer, ez aurrekontuetan ez dago, ezer. Arazo nagusia aparkatzea da herritarrentzat, eta zu larriagotzen ari zara, besterik gabe. Zein da bigarren arazoa? Etxe bizitza. Zer egin duzu legintzaldi honetan? Giltzak eman dizkiezu Iturribarrikoei, naiz eta orain dela 10 urte entregatu behar ziren. Zer dago etxe bizitzen arloan aurrekontuetan? Ezer, ez. Askotan aipatzen dituzue apoa eta horrelako proiektua, baina ez dago ezer. Diruak inbertitu dira PEMUS egiteko eta PEMUS entzertatzeko derrigorrez daude legean jasota, eta lehen esan dudan bezala ez da betetzen. Beraz, gizarte politikak hirugarren arazoa ez da egiten, lore zaintza, zaborrak eta aurrekontua altuena da, eta aurrekonturik altuenarekin zerbitzuak okerragoak dira. Beraz, ez esan Uriarte jauna seriotasunez aritu behar garenik oso serioari naizelako, baina guk ikusten dugun errealitatea eta herritarrek ikusten dutena ez da zuek ikusten duzuena. Ez gaude ados errealitatearekin, eta eman aukera defendatzeko gure osoko emendakina. Mila esker. Díaz Andrea. Mila esker alkate Andrea. Bueno, luego tendremos... Gero, emendakin partzialen atalean, aukera izango dugu Alderdi Popularrari erantzuteko, eta esateko zer pentsatzen dugun gizarte zerbitzuen proiektuaren inguruan. Gobernu osatzen dugun alderdiok jarrera izan dugu, jarrera ona izan dugu negoziatzeko eta benetan izan dugu asmoa akordiotara heltzeko posizioko taldeekin, naiz eta mahai gainean jarri izan dugun gehiengoa dugula, gure gehiengoa egonkorra da eta ibilbide horri bat daukagu adostuta, eta hori da gure legegintzaldi plana, adostuta daukaguna eta konpromisoa daukagu herritarrekin hori betetzeko, noski. Beti gaude prest akordioetara eta akordio zabalagoetara heltzeko, eta esan beharra dago eta hori da garrantzitsua esatea, negoziazio borondatea alde guztiek izan behar dutela hori lortzeko, ezta? EH Bilduk aipatu du, eta Elkarrekin Podemosek aipatu du, denborak eskasak direla, eta ez dakit noiz hasi behar den aurrekontua negoziatzen. Zirriborroa egin aurretik edo noiz, ez dakit noiz negoziatu behar den, oposizioko taldeek bere proposamenak egin aurretik, ez dakit, epe bat dago, eta denok gaude estu, denok gaude denboraz estu, garatzeko diruzarrerak ezagutu behar ditugulako horretarako. Eta hori giltzarria da, kasu honetan, eta 15 egun izan ditugu, eta uste dugu guretzat, denbora hori nahikoa dela lan egiteko nahi baldin bada, noski. Alderdi Popularrak osoko emendakina aurkezten du eta esaten du ez dugula nahikoa inbertitzen, eta esaten du mundu guztiak espero duela 100% beherapena tasetan eta zergetan. Eta nik gogorarazi nahi diet, zuek espero duzuela soilik, taldeek ez dutelako alde bozkatu. Taldeek ez dutela pentsatzen premiazkoa dela, eta zerga beherapenean ez gara ados egongo. Hori eztabaidatu genuen mozio bat aurkeztu zen irailean osoko bilkura honetan, eta uste dut ez zenutela babesik aurkitu oposizioko taldeen aldetik. Guretzat ez da egingarria, ezin dugu inbertsioa handitu eta gastua handitu, baina aldi berean hainbeste murriztu zergen multzoa eta tasen multzoa, baliagarriak direlako zerbitzuak ordaintzeko eta zerbitzuen kalitatea bermatu aldugu zerga eta tesa horiekin. Guretzat ez da bideragarria, eta esan genuen inflazio garaietan, garrantzitsua dela eta beharrezkoa dela administrazioa indartsu egotea eta kaudimen nahikoa edukitzea, eta guk kaudimen nahikoa daukagu horrela aberastasuna banatzeko eta desberdintasunak murrizteko. Horregatik hain zuzen ere ez gara eroriko gauza horietan eta ez dugu berapenik egingo. Hala eta guztiz ere ekintza zehatzak egingo ditugu aurrekontu honetan planteatu dugun bezala. Adibidez, udalak zurgatu du inflazioaren parte bat eta izoztu egin ditugu zergak eta tasak ekitaldi honetarako. Hori besteak beste. Horrez gain, sustapen ekonomikoan inbertituko dugu eta diru laguntzak emango ditugu. Hori da gure txoke plana herritarrei lagundu ahal izateko. Eta osoko emendakina aurkeztu dugu Elkarrekin Podemosek, eta esaten dut Elkarrekin Podemosetik ez dugula proposamenik edo bekuntzarik proposatu, eta guk horri dagokionez aurreko hitzaldian esan dugu daudela igoerak alderdi batzuetan guretzat garrantzitsuak direnak. Adibidez, sustapen ekonomikoa, berdintasuna, gazteria garrantzitsuak dira, baita kulturartekotasuna, komunitate osasuna eta beste
alderdi batzuk. Beti ere adikzioen prebentzioan oinarrituta eta Bilduri esan behar diote 26 handituko direla ekintzak. Besterik gabe lehenengo kapitulua murriztu da berregituratu egin delako gizarte kohesioko taldea. Guretzat gai horiek oso garrantzitsuak dira, bere bizikoak direlako udalerria garatzeko, baina agian ez ditugu lehentasun berberak. Hori hala izan daiteke. Elkarrekin Podemosek esaten du egin den gauza bakarra da inflazioari euste, baina ez gaude ados. Lehenik eta behin gehikuntza batzuk aipatu ditugu eta horiek erakusten dute hori ez dela egia, baina horrez gain ekitaldi hau, inflazio ekitaldi bat izango da, 2022 bezalase, eta 11%ra heldu gara, eta udala egikaritzen ari da, nabarmenak diren proiektuak. Adibidez, Aretako plaza eraldatuko da, kale nagusia oinezkoentzako egingo da, eta Sugatzarte etorbidea eraldatu da, eta gehikuntzak oso handiak izan dira, eta presioak handitu egin dira kasu batzuetan, energian, aseguruetan edo lehen gaietan, presioak handitu dira, eta hori gora bera, erabaki dugu tasak eta zergak izostea herritarren alde egiteko. Beraz, guk uste dugu hori oso garrantzitsua dela. Azkenik, emendakin bat erregistratu zuten azaroaren 25ean, eta bilera bat egin genuen, gobernu taldearen artean eta zuen taldearen artean, eskaintza bat egin genuen, emendakin partzial batzuen inguruan, eta eskaintza horrek zuen erantzunik jaso batzordera arte. Batzordean aurka bozkatu zen azkenean, esan zuten ez zutela denbora nahikorik, eta guk benetan uste dugu aukera zegoela akordiotara heltzeko, eta denbora nahikoa zegoela hori egiteko. Bilduren emendakinari dagokionez, gai desberdinak aipatzen dira inbertsiorik eza, eta konpromisorik eza energia berriztagarriekin, diru laguntzen murrizketa, herri busa, gauza guzti horiek aipatu dituzte, gero jarraituko dut, bai. Ondo da. Eskerrik asko. Bueno, Partido Popular le voy a pedir únicamente... Alderdi Popularrari eskatuko nioke, galderei erantzuteko galdera batzuk egin dizkio dalako. Intriga daukat, ez dudalako erantzuna ezagutzen. Zuzenketa osoan, apori buruz ez dagoela berbaiten, hori egia izan daiteke, baina egia izan hor mantentzen diren hildoetan, gure erantzuna apo berriaren oinartuta dago, eta horregatik izan da gure azalpena. Etxe bizitza planik ez dinozue, ondaroren galera dinozue, ingiroaren aldeko posturik ez, eta mugikortasunean aldaketarik ez, hori zuek esan duzue, eta gure erantzuna da, egituraz, hori benetan hori eraikitzeko, guk egunero, guk urtero gauzak egiten ditugu, baina apo berriaren ondorioz egitura askoz hobea izango dela hildo guzti horik bultzatzearren. Eta sustapen ekonomikoan geldionera ere aldarrikatzen duzue edo salatzen duzue, hor gure 14 hektaria horiek hor mahai gainean dauz, eta araudian ere aporekin batera lotuta dauen araudiare, horretaz ere basio zer garatzen dau, garrantzitsua gainera. Ia Elkarrekin Podemos, que le dejaba antes. Eta Elkarrekin Podemosi, lehen ez dut denborarik esan, Elkarrekin Podemosek esaten du aurrekontua kontinuista dela, eta esango dut, ados nagoela, bai, hala da, egokia da eta kontinuista da. Azkenengo aurrekontua da gure legegintzaldi honetan, eta hurrengo legegintzaldiko lehenbizikoa izango da, aldi berean, logikoa da kontinuista izatea. Eta legegintzaldi plana bestea, logikoa da hori delako gure plana. Eta irakurriko ditut legegintzaldi planeko ekintza batzuk. Ematen duelako Elkarrekin Podemos ez dagoela ados, eta horregatik hain zuzen ere egiten duela osoko emendakina. Ez duelako beste zer esaten. 114 ekintza daude legegintzaldi planean, eta ez ditut irakurriko 3 minututan, baina horietako batzuk aipatuko ditut. Adibidez, apoan etorkizuna diseinatzen da. Askotan esaten da parkina eta aparkaleko arazoak daudela, askotan esaten da arazoak daudela aparkatzeko. Legegintzaldi honetan, Txandakako aparkalekoa egin da Manuel Gainzan eta 243 plaza ditu. Bai,
egoilearrentzat bai, publikoarentzat eta arrakastatsua izan da. Arrakasta handia izan du aparkalekuak. Naiz eta kritikak egon ziren osoko bilkura honetan. Tasak ekarri genituen eta esaten zuten autoak egongo direla bueltan, baina Euskal Herriatik sartzen dira, ez dago kesarik, oso ondo funtzionatzen du eta arrakastatsua izan da aparkalekua. Eta horekin batera, konpontzen du aparkalekuak arazo hori. Legintzaldi honetan hori egiten da, eta errazagoa da Algortan aparkatzea, Areetan aparkatzea, Arromon aparkatzea, eta horrek aurrera egiten jarraituko du etorkizunean. Beraz, bai, gauzak egin dira. Bai, noski gauzak egiten dira eta erantzuten zaie arazoei. Señalizazio adimendun berriak, eta Sugatzarte etorbidean, eta abantzadan zerbait egin da, zarata murriztu da, trafikoa murriztu da, eta hori gora bera lortu da abiadura handitzea Sugatzarteko etorbideak gurutzatzeko. Harrera handia izan du jarduketak eta ondo egin da, eta eginda dago. Legintzaldi honetan, Aiboako metro geltokirako sarbidea erraztu da konportetik igogailuen bidez eta Euskal Herria eta Iturribarri kaleetatik oinezkontzako bilbide berrietatik. Badakit pandemia bat egon dela, baina legintzaldi honetan egin da hori. Eta gauza bera malaketa etorbidearen eraldaketarekin. Ez dut uste kesarik dagoen, oso ondo geratu delako etorbidea eta aurrera egiten eta hobetzen jarraituko du. Hemen kesak planteatzen dira eta salatzen da ez dela zer egin, baina legintzaldi plana egingo da iaia erabat. Jarduketak edatu dira, jatorrizkako bereizketa lortzeko hiri hondakinei dagokienez. Gainera, herritarrak inplikatu dira erronka honetan. Eta Getxoren lehentasuna da, erabatekoa, eta gobernu taldearena ere bai, eta inplikatzen jarraitu nahi ditugu herritarrak eta inplikatutako eragile guztiak. Gainera, maldak egonkortu dira Urkijo Bason eta Ustazetik. Badakit, ez dela interesgarria baina taluda dago, amildegia dago, etxebizitzak daude, eta jardun behar da, eta hori egin dugu legintzaldi honetan, eta jarduten da aurrekontu hauekin, eta horrela, zoritxarrak saiesten dira, agian ezin da saldu, ezin da hain ondo saldu, baina egin behar da, eta goian bizi direnek ondo dakite eta eskertzen dute gainera. Getxon, konpostaje planta bat ezarri da organikorako eta konpaktazioaren bidez horrela bideragarri izango da Europar Batasunaren helburuak betetzea. Hori eskualde mailan egingo da eta gainera hitzarmen bat sinatu da Aldundiarekin garapenerako eta ustiapenerako. Hori finantzatu da ja da. Eta jarraitu behar da egikaritzen. Eta bukatuko dut nire txanda eta jarraituko dut emendakin partzialekin gauza bera aztertzen. Leno aipatu dugun bezala, eten alditxo bat egingo dugu. 5 minutu, 20 minututxoko eten alditxo bat, eta bai, 20 minututxoko hasieran aipatu dudan bezala, 20 minut... A ber, zer pasatzen da? Bai, gero 3. turnoa geratuko da, baina esan dugu 11 kaldera. A ber, abeslariak behian daudez. Egingo ditugu 20 minututxoko etenaldi bat leheno aipatu dugun bezala, bosgitxitan, falta dira 2 minutu bosgitxi izateko, eta bueltatuko gara abestaldia amaitu ostean. Bale?
Bueno, azten gera orduan, Amio Banderea hemen dago, así que... Venga ba, Amio Banderea, hirugarren txanda. Eskerrik asko, Agata Andrea. Bueno, como decíamos antes... Lehen esan dugun bezala, eta PSek esandakoari erantzunez, que ha faltado... uste dugu borondate politikoa falta izan dela elkarrizketarako, eztabaidarako. Galdetu digute zein epe nahi genituen. Azaldu dut lehenengo hitzaldian eta aukera desberdinak eman izan ditugu. Baina beste erakunde batzuetan bidea sortzen da aurrekontuetarako nolabait eta hemen gutxi gora bera hartzen duzu edo kentzen duzu eskaini digute. Hori 48 ordutan, horregatik guretzat ez da nahikoa. Ziur aski, zuek zenuten itzi akordioa EAJaren eta PSren artean gobernua sortzeko pare bat egunetan. Horrelako aldaketak eztabaidatzeko seriotasunez eta aurrekontuak eztabaidatzeko konprometitzen dutelako ekitaldi osoa egun batzuekin ez da nahikoa. Are gehiago kontuan hartuta jarduera instituzional asko egon direla egun horietan. Gure ustez, kudeaketa ez da inklusiboa izan, eta gainera ez da berme nahikorik egon getxorentzat. Izan ere, PSetik nabarmendu dituzte gauza batzuk abian jarri direnak aurreko urteetan. Eta, noski ez ditugu mespresatuko, baina proiektu horiek ez dira berriak hurrengo urteko kontuetarako, eta horretaz ari gara esaten dugunean kontinuistak direla gobernu taldeak aitortu duen bezala batzordeetan, eta handizaledasun gutxi dago gure ustez hurrengo urterako. Esaten dute logikoa dela horrela egitea, eta bai noski, baina gu ez gaude ados bere logikarekin, ez da bere planteamenduarekin, besterik gabe. Berriro ere errepikatuko dut, gure ustez, aurrekontu hauek ez dituztela helburu argiak eta irmoak 2023-rako. Eta ez dugu ezetz esaten, ezetz esan nahi dugulako, baizik eta arrazoi nahikoak ditugulako planteamendu honetarako, eta proposamen argiak ditugu, eta gure ustez ez dugu denbora nahikorik izan behar bezala aztertzeko. Ez dugu denborarik izan aurrekontuak eta gure proposamenak aztertzeko ahalik eta hoberen egokitzeko. Horregatik osoko emendakina mantentzen dugu, mila esker. Rodríguez jauna. Guk lehenengo eta behin azaltzea guk osoko zuzenketak Elkarrekin Podemosek aurkeztutakoa babestuko dugula, ez ordea Alderdi Popularrak aurkeztutakoa, berak oso garbi adierazi duenez, hemen gauden guztiak Madrilgo gobernua sostengatzen dugu nolabait, eta sostengatzen dugu beldur handia ematen digulako Alderdi Popularrak egin ditzaken politika zeintzuk izango diren, eta beraien osoko zuzenketa argi utzi dute, ez da beti politika berdina dira neoliberalak eta alde publikoa gutxitzera etortzen diren politikak. Hori esan da ere, gustatuko litzaiguke gauza batzuk azaltzea, baita hemen, pentsaten baldin badugu Martiturriko proiektua ona ala etxarra izatea konponduko duela Getxostarren merkataritzaren egoera nik uste nahiko erratuta gaudela, baina agian zue pentsatu dezakezuen zerbait izatea da. Gero pentsatu dute, ezakit, igual habría que hacer un pleno extraordinario. Ezoiko osoko bilkura bat egin beharko genuke ekitaldiaren inguruan edo udalaren egoeraren inguruan. Izan ere, AJko bozeramaileak ez du aurrekontua aztertu, esan du egindakoa. Esleitu dizkio bere buruari aurreko legegintzaldian hasitako beste gauza batzuk, bera bozeramailea zen, baina gaintza parkalekoa ordukoa da. PSek galdera oso garbi egin du. ¿Cuándo hay que empezar a negociar? Oso garbi, behitzu zuek aurrekontuak eman eta lehenengo bilera izan arte 33 egun pasatu ziren. Beraz, noiz negoziatu daiteke? Elkarrekin Podemosek izan duen bezala, justo zuzenketak aurkeztu baino arinago. Horrela ekidituko lirateke osoko zuzenketak aurkeztea. De todas formas... Edo nola ere, negozioaren ikuspegia oso argi geratu da EAJaren hitzaldian esandako esaldi batean. Posible da akordioa oposizioaren proposamena gustatzen zaizkigunean. Ez, akordioa posible da aitortzen diogunean elkarri zilegitasuna proposamen desberdinak egiteko. Negoziazioa nola enfrentatzen den eta nola ez. Hala ere, eta Alderdi Sozialistak esandako hitz bat edo hitz batzuk ere hartuta, muchas de las enmiendas parciales de la oposición... Oposizioaren emendakin partzial askotan ados egon gaitezke. Beraz ez dut ulertzen zergatik aurka bozkatzen den, besterik gabe.
Eskerrik asko, Andrea jauna. Gracias, alcaldesa. Yo la verdad que después de escuchar a estos niños y niñas cantar... Aurrak abesten entzun ditugu, Gabonetako espirituak hartu gaitu eta besterik gabe esan behar dizuet luze hitz egin dugula aurrekontuaren inguruan, gure ikuspegi politikoa argi dago, gure ikuspegi politikoa eta ekonomikoa argi dago eta konponbideak proposatu ditugu. Ez dugu uste aurrekontua beteko dituzuenik, badakit sobreakin handia izango dela aurren urtean. Que nos tienen para llegar a acuerdos. Hemen gaude akordioetara heltzeko noski, eskua luzatzen dizuegu eta rodilloa aplikatu beharrean akordioak nahi badituzue hemen gaude eta gauza honak badira gure herritarrentzat hemen egongo gara besterik gabe. Hauze da esan beharreko guztia. Andrea? Mi esker, Andrea, bueno, la intervención anterior... Aurreko hitzaldian eskaz geratu gara, osoko emendakina baloratu dut, bakarrik Elkarrekin Podemosekoa eta bukatzeko gustatuko litzaiguke hauze esatea. Abstentzioa bozkatuko dute Alderdi Popularraren emendakinaren aurka. Kontuan hartuta tasak eta zergak murrizten direla eta proiektu asko proposatzen direla pasarela ezinezkoak egin nahi dituzte ingurumenaren aurka eta gero ez dituzte gobernu taldearen proposamenak babestuko naiz eta hurbilago gauden. Zentzu horretan, zentzudunagoa da EH Bilduk aurka bozkatzea Alderdi Popularraren aurrean eta EH Bilduri dagokionez gai desberdinak aipatu dira inbertsioaren beherakada, konpromisorik eza energia berriztagarriekin, murrizketak diru laguntzeetan, herribusa, sustapen ekonomikoa, berdintasun saila eta bar. Hori guztia aipatu dute eta ez dugu denbora nahikorik gai guztiak zehatz mehatz sakontzeko eta aztertzeko, baina esan nahi dugu ez gaudela ados esandakoarekin. Inbertsioa ez da murriztu dana, ez da itzultzen onbra handietan eta are gutxiago kontuan hartuta aurrengo hauteskundeak 5 hilabetetan izango direla eta berriro ere hitza emango diegula herritarrei. Horiek hautatuko dutelako hurrengo udalbatza eta garrantzitsua da nabarmentzea esan ditugun gauza guztiak argiterian, garbiketan, estolderian, hondakinen bilketan, gauza asko egin dira, ekimen asko egon dira. Eta berezikin nabarmentzekoak dira udaleraikinetan egindako inbertsioak. Gizarte kohesiotik aipatu dugun bezala, gaztelekuan, eskola zentroetan, emakumeen etxean, tutorretxapeko apartamentuetan eta sustapen ekonomikoan gauza asko egon dira. Ez dira soilik diru laguntzak handitu saltokientzat, hub batzuk egin dira eta bien jarri dira legegintzaldi honetan eta hori guztia aipatzekoa da. Ez dira murriztu diru laguntzak, ez dira murrizten logikoki entitate batzuek hori jasotzen dituzte eta pairatzen ari dira inflazioa, hori argi dago. Eta esan dugun bezala, aurrekontu negoziazioan, gobernu honek konpromisoa hartu du diru laguntza horiek 5% handitzeko. Eta gustatuko litzaiguke herribusa aipatzea ados gaude Alderdi Sozialistatik guk hauteskunde programa proposatzen genuen eta guk gure bazkideari helarazi diogu legegintzaldian eta espero dugu 2023an aukera izatea PEMUS planarekin adostasunera heltzeko denok gaude PEMUS horretan murgilduta eta espero dugu diseinatzen hasi ahal izatea eta ahalik eta lasterren martxan jartzea gure udalerriko gune desberdinetan beharrezkoa delako mugikortasuna hobetzea adibidez Algortako beko partean edo ereagatik mugitu ahal izatea uda partean. Gure ustez, aurrekontu hau egokia da, une honi erantzuten diek txostarren premiei eta gainera borondatea izan dugu aberastu ahal izateko aurrekontua oposizioko taldeen proposamenekin eta horretarako hain zuzen ere eskatu dugu partida batzuk murrizteko, zuen proposamenak gehitzeko eta hori azaldu dugu, jada. Gero emendakin partzialen eztabaidan esango dugu eta saldutako guztiagatik ezingo dugu alde bozkatu. Mi esker. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, ya sale Eduardo Gaz bate nator, behin gure herriaren etorkizuna ikusia hor entzun dugu moduan, beste espiritu batera sartzen gara hemen osoko bilkuran. Beraz, aurratuko dizuet hemen neuzkan zerrenda luze bat gure ekintzekin. Bakarrik, labur bilduz, guk gure konpromisoak idazten ditugu, hemen dago legealdi plana, idatzita dago, publikoa da, eta ikus daiteke zelan bete egin dugun orain arte 85 gutxienez, eta argi eta garbi esan dezakegu legealdia amaitzen denerako ia 100% egongo da beteta, eta bestaldetik hori baino gehiago egin dugu, ze getxo ekinez oso beharrezkoa zen programa hori, getxo pandemiatik sendo ateratzearen, hau batez, adostasun osoarekin egin zena, eta horretan 100% bete egin dugu, eta gainera hor adostu ziren ekintza asko, aurrekontuetan sartuta dauz ja, aurrekontu aurtengoan, datorren urtekoan, gaur hemen bozkatzen duguna,
eta hurrengotan ere sartuta egongo dira. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, orotariko emendakinak bozkatzera pasatuko gara, lehendabizikoa Elkarrekin Podemosen emendakinak, orotariko emendakinak, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra, kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. EH Bilduren emendakina alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta abstentzioa Alderdi Popularra. Eta PPren orotariko emendakina alde, Partido Popularra kontra, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioa Elkarrekin Podemos. Vale. Eta orain zerkako emendakinetara pasatuko ginateke, beraz defentsarako turnoak hasiko gara. Ami Andrea, 12 minutu. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, en esta intervención presentaremos Oraingo honetan gure proposamenak aurkeztuko ditugu gutxi gora bera, aurrekontuak nola izatea gustatuko litzaiguken zer bota dugun faltan. 33 emendakin partzial aurkeztu ditugu. Gehiago izan zitezken, baina ez dugu denborarik izan eta kredituare mugatua da aurrekontuen baitan. Hori dela eta 33 baino ez ditugu aurkeztu. Hoietako 4 proposamenak dira, aurrekontuak ikaritzeko udal arautegia aldatzeko, bestetan egin bezalaze. Osoko bilkurak eskumen gehiago izaten nahi ditu alkatetzak izan ordez, aurrekontua zertan gastatuko den erabakitzeko. Helburua zein da? Gobernuan gehiengoa ez dagoenean aurrekontuak ez luzatzea, gardentasuna bermatzea eta demokraziaren kalitatea hobetzea. Emendakin hauen baitan, saiatu gara hobekuntzak planteatzen, erakunde autonomoetarako, egoitzarako esate baterako, egokia litzateke, terapia okupazionala berreskuratzea 2021 kendu zelako eta egungo erratiak berrikustea. Jakiteko gaur egungo langileriak baldintza honetan eskain dezaken zaintza zerbitzua. Aldunitik egokitzat jo dute. Eta uste dugu udalak ere bide beretik jarraitu beharko zukela. Musika eskolaren kasuan positiboa litzateke plaza gehiago eskaintzea, jendea kanpoan ez usteko. Helburua argia da, nahi duenak jo dezala musika eskolara. Eta ez dadila plaza falta arazoa izan urtero gertatzen delako. Kirol arloan Andramariko kiroldegia modernizatzea nahi dugu. Eta materialak jartzea herrikiroletarako esate baterako. Oso garrantzitsua da horren aldeko apustu egitea eta berandu gabiltza. Era berean rokodromo berriak nahi ditugu, faduran ikusi den bezala. Kompatiblea da, beharrezkoa. Kultura arloan zer? Sektore arteko lan maila nahi dugu, eragile desberdineko osatua. Kultura bere osotasuna landu nahi dugu, eta guztien ahotsa entzun. Irtenbide desberdina proposatzeko. Enpresa foroan egiten den bezalaze. Kulturak horrelako espazioa behar du aspalditik, eta eskatu dute. Espazio gehiago nahi ditugu, gainera, erakusketa artistikoetarako. Kultura dezentralizatzea, auzoetara eramatea. Uztartze arloan, baliabideak behar dira, lana eta bizitza pertsonala zein soziala uztartzeko. Horregatik, zerbitzua planteatzen dugu. Familien berrizanei erantzute alde batetik, eta udal espazioetan haurrak zaintzeko lekuak gaitzea, gurasoek kirola egin alizateko edo musika eskolara joan alizateko. Hainbat kolektibok eskaintzen duten zerbitzua da, eta alduntze eskolare hor dago. Beraz, ereduak baditugu, Bartzelona esate baterako martxan jarri du modu arrakastatsuan. Horretarako erabilgarria litzateke baita ere zaintzen diagnostikoa egitea eta hiri irisgarriaren mapa egitea, feminista eta abegitsua dena kolektibo kaltebarenentzako. Gizarloan zer?
Alberge berdea nahi dugu, gizartetik baztertu dauden pertsonentzako eta kalean bizi direnentzako. Getxok erantzuten dio egungo beharrizanari, baina pobrezia gero eta handiagoa da. Eta egoera aldatuz doa, behar bada garaia, egungo baliabideak nahikoa diren ikusteko. Gauza bera aurreskolekin. Eskaera historikoa da. Eta berriro diogu Getxok aurreskola gehiago behar dituela. Eskumena dugu tartean eta borondatea soberan. Aurreskola berriak irekitzeko, gure txikientzat. 80.000 biztanle ditugu. Ezinezkoa da aurreskola bakarra izatea. Eskasa da. Hezkuntza arloan, EPAren arazoa ere hor dago. Instalazio modernoagoak behar dituzte. Ikasgela gehiago behar dituzte eta ratioak areagotu. Gainera, karpak nahi jarri behar dira eskola zentroen sabai gisa. Pizkanaka. Nahi ez den bakardadeari aurre egin behar diogu plan estrategiko baten bitartez baita ere. Horregatik, pertsona asko hori erakiten dielako, hainbat neurri eskaintzen ditugu eta estrategia komunitario eta municipala nahi dugu osasun mentalerako. Agenda politikoan egon beharreko gaiak dira, eta aurrekontu hauetan ahaztu egin zaizue. Hirigintza arloan, eskola bideak martxan jarri nahi ditugu. Oraindik lantzen ari garenez, parte hartze espazio bat ireki dezakegu erabiliko duten pertsonentzat, eta haurtzarorako eta gaztarorako batzar maduko bat sortu, lehioan egin den bezalaze. Etxe bizitza arloan, APOaren osoko bilkuran izan genuen, baina kezkatuta gaude aurrekontuetan ez delako agertzen etxe bizitzaren behatokia, edo udal bulego bat aholkularitza eta zerbitzuak eskaintzeko. Ez da egoitza estrategia ere, eko-jauzina bultzatzeko. Beharrezko neurriak dira eta ahaztu dira aurrekontu honetan. Bestalde ezinbestekoa da gure espazio berdeak aizkorri tartean plan bereziekin babestea. Berriro barne hartu dugu autokarabanen parkinaren proposamena gobernuak berriro ignoratu duena. Ideia ona da, beharrezkoa da gainera. Gainera badugu horretarako lekua. Bestalde, Getxobusa martxan jarri behar da orain txaipatu den bezalaze. Eta baita udako autobusa ere, aizkorrira, bertara, bus bidez, garraio publiko zeltzeko eta kotxea bertatik entzeko. Aldagela inklusiboak ere nahi ditugu eta ez bakarrik ajedrez plazan jarriko dena. Enpresa forotik aterako diren proposamenetarako ere bide gehiago, baliabide gehiago, lonjen arazoa, lonja hutsena, konpontzeko esate baterako. Lehen sektorerako laguntza behar dugu konpostaje planta komunitaria tartean. Behatoki bat nahi dugu LGTBIQ-ko behatoki bat kolektiboria ahaztu duelako udalak. Mural bat egitea indarkeria matxistaren mural bat nahi dugu eta orain zuzen ere honetzi zen osoko bilkuran. Getxoko emakume historikoek aintzate estearen nahi dugu. Ezinbesteko izango da tartean berdintasun arloa indartzea. Parte hartze gehiago eta hobea, kontseiluka, auzoka eta herritarren kontsulta faseak nahi ditugu. Irakurketa errazerako, kontuak emateko, gardentasuna bermatzeko eta beste hainbat gauzatarako. Eremu deprimituak edo egoera txarran dauzenak birgaitzaren nahi dugu. Espazio berrietan pentsatzea bestelako proiektuetarako, adinekoentzako proiektuetarako adibidez. Ondarea bizi mantendu. Eta bizikidetzarako eta memoriarako tokiko foroa sortzea nola ez, hainbat saio behar ditugu elkarrizketasko eta kanpoko eragileak bidea errazteko. Bozeramaileen batzarra esate baterako bada foroa, baina eskaz geratzen da. Besterik gabe, egingarria dira proposamen hauek, beharrezkoak dira, aurrera pausoak emateko bestelako aurrekontuetara. Irtenbidea bilatzeko Getxorentzat eta jarraituta zenetik ateratzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Kuadri jauna. Bai, gure zuzenketak arestian aipatu ditugun gabeziak estaltzera bideratu ditugu. Azalantzari gabe gure posizioetik egiten ditugun zuzenketa hauek ez dira nahikoak aurrekontu eskaz hauei aurre egiteko, baina bat proposamen ditugu. Esan bezala, zuzenketak egiteko teknikak ere oztopo nahikotsu jartzen baitizkigu. Eta bestalde, jakitun gara, ez gaudela gobernuan, berez gure zuzenketa ezin dute bere osotasunean aurrekontua onartzeko bideratu izan behar.
Eta horietariko bi zuzenketa etxebizitza arazoa dute hizpide. Batek alokairuzko diru laguntzak igotzea proposatzen du eta diru laguntza horien kudeaketa erraztea eta komunikazioa indartzea. Gure ustez diru laguntza horien kudeaketa eskasa da eta bere emaitzetan eragina zuzena du. Ez dute deialdia egiteko eta zehatzik, zalantzan jartzen dira gobernuaren aldetik batzutan, behin eta berriro, eta eskatzaileentzan itzapideak trakestu egin dira eta abar luze bat. Bigarrenak, etxebizitzaren udal erakundea sortzea proposatzen du. Etxebizitza institutua abiatzeko lehen urratsak emateko 225.000 euro bideratu nahi dugu. Jakin badakigu lehen urratsa dela, baina herri honek etxebizitza politika behar du eta etxebizitza institutuak hori kudeatu dezake. Consideramos imprescindible la creación de un organismo que cambie la dirección de la política. Gure ustez ezinbestekoa da udalerri honetako etxebizitza politikaren norabide aldatuko duen erakunde bat sortzea. Erakunde horrek sustetzaile, kudeatzaile gisa jardungo luke eta ez etika zalantzagarriko funtzioen esku utzi alokairu sozialen kudeaketa. Etxebizitzaren merkatuan esku hartu behar dugu, alokairuan erosketan da horretarako neurri eraginkorra behar ditugu. Instituto sortzeko lehen urratsak ematea proposatzen dugu. Gaur egun Getxoko gazteek aurre egin behar dioten arazoaren tamainarako txikiegia den arlo honi eraginkortasuna eta dimentsioa emateko. Berdintasun arloak birdimentsionamendua behar du berrindartzea. Horretarako politika bat behar du. Berdintasun teknikaria lanez gainezkadako eta horren ondorioa aurten pairatu dugu. 30.000 euro proposatzen dugu berdintasun teknikari berria kontratatzeko. Emakumeen etxea izango dugu laster Getxon eta horretarako pertsona bat kontratatuko da. Baina honek nahiko izango du espazio honen kudeaketarekin. Horretaz gain, beste teknikaria beharrezkoa da Getxo bezalako udalerri batean. Berdintasun plangintzari bideratzen zaien aurrekontua, bikoiztea proposatzen dugu 1.000 euro gehiago jarriz. Halaber, Euskara arloan lan egiten duten taldeen, kultur taldeen, kirol taldeen, jai batzorden eta gizarte arloan lan egiten duten talde ezberdin diru laguntzak eta oroar diru laguntza guztiek 10% igotzea proposatzen dugu. Horrela aurre egingo liokete batetik 2021an egontzen igoera ezari eta bestetik 2022an urtean pairatu dugun eta duten inflazioari. Zuzenketak aurkezteko teknika dela eta proposamen hau hainbat zuzenketen banatuta dago. Gure proposamenetan tokiko ekonomiak pisu berezia du. Gure zuzenketetan 11 ekintza desberdin proposatzen ditugu, guztira ia 2 milioi euro erabiliz. Egoera larria da, eta horregatik planteatzen dugu udal gobernua planteatzen duen aurrekontuaren bikoitza baino gehiago. EAJak eta PSek gure ustez ez diote arlo honi behar bezalako garrantzia eta bultzada eman. Guztira, 1.740.000 euro bideratu nahi ditu sustapen ekonomiko arlora gobernuak. Horietarik, 750.000 euro azpikontratazioetara bideratuko dira eta 450.000 euro diru laguntzetara. Eta honetan, nabaritu da igoera udal gobernuaren datetik batez ere urriko getxobonoa bertan sartuta dagoelarik. Getxobonoa, egun behar dugun epe motzerako neurria da, baina ezin da etorkizunaren zutabea izan. Baina aurrekontu proiektuan ez dugu ikusi benetan gure herriko ekonomiak bizi duen egoera latzari aurre egiteko proiektu eraginkorrik. Ez da ideiarik, ez da ausardirik, ez da atzematen egoera errotik aldatzeko borondaterik. Proponemos dotar con 100.000 euros 1.000 euros hornitzea proposatzen dugu sentimentu komunitario sustatuko den tokiko kontsumoko zirkuito bat sortzea. Getxostarra txartela deitu diogu horri eta estatuan eta Europako gainerako herrialdeetan izandako esperientzia arrakastatxotan oinarrituta dago. Merkataritza belaunaldi transmititzeko 200.000 euroko programarekin indartu nahi dugu. Kontua da dagozkin elkartekin lankidetzan aritza eta proaktiboak izatea. Hurbileko erretiroak identifikatzea eta saltoki horri jarraipena eman dio saioken jendea identifikatzea. Harremanetan jartzea horiek guztiak eta negozioaren transmitioa bermatzea. 200.000 euro proposatzen ditugu gutxik dauden lonja mobilizatzeko programa bat diseinatu eta sartzeko. Aurten martzan jarri dena baino handi nahiagoakoa eta eraginkorragoa izango dena. Eta zeharkako moduan funtzionatuko duela. APP propio bat sortzea ere proposatzen dugu merkataritzarentzat lagungarri izan daitekelako. Laudion esate baterako arrakastatxo izan da. 1.000 euro proposatzen ditugu proiektu horretarako eta hasieratik eraginkortasun zalantzagarrauten ekimenekin
jarduteri utziko diogu. Etxeko zaintza eta laguntza kudeatzeko erakunde publikoa sortzeare proposatzen dugu. 1.000 eurorekin, hasita. Zainke eta bai hau ere ekonomi sustapena da. Zainketen sektore izan ere guztiz ikusezina da gure udalerrian. Eta hala ere pisu handiko sektorea da garrantzitsua. Hori bai oso prekarizatua eta feminizatua. Enpresen foro aipatu da. Gu proposatu genuen bai. Askotan aipatu da gainera gobernu taldearen partetik, gu proposatu genuen eta baztertu egin zuten ideia hau. Uste dugu lan egin daitekela hirugarren sektorearekin. Askotan esan izan da enpresa foroan. Hala kontsigna sistema bat sortu nahi dugu erosketak etxera bidaltzeko garraio iraunkorra baliatuz eta garraio publikoari lotuta ere bai. Esan bezala, enpresa foroa indartzeko proposan horren bitatez, 325.000 euroko zuzkidura proposatzen dugu. Lehen sektorea sustatzeko tokiko merkatu laguntzeko 20.000 euro bideratzen ditugu eta gure udalerrian ekimen arrakastutsu bat indartzeko, serifalar izaterako 20.000 euro gehiago. Azkenik enpresen forotik datozen proiektuak sustatzeko 373.000 euro inguru erabiltzea proposatzen dugu. Izan ere, oso erraza da esatea, enpresen foroa babesten dela, baina gero aurrekontuetan islatu behar da hori. Serifalariena ez dira bozkatuko gobernuak ez duelako nahi. Eta zergaitik politikari eta aholkularien soldata jaistea proposatzen dugulako eta gobernuari hori etzaiolako gustatzen. Gure zezenketa baztertzeko jaso dugun artezkari batzordearen txostenak ez dio zuzenketari osorik erantzuten esan genuen bezala. Duela 10 egun zaratu genuen hori, eta gaur egun oraindik ez daukago zuzenketa bere osotasunean aztertzen duen txostenik zuzenketa hori baztertzeko nahikoa dena. Beraz, artezkari arloak erabili duen argudioa zuzenketa baztertzeko ez da egia. Bukatzeko, merkataritza berpizteko plan berezia gauzatzeko lehen 1,5 milioi planteatzen dugu. Ez du ezertako balio merkataritza berpizteko plana egin, gero merkataritza berpizteko plan horri ez badiozu aurrekontu bat esleitzen. Ze bestela, plan horretan paperetan geratuko da eta ez da inora joango. Mugikortasuna aipatu da, eta aipagarria da baita ere lehen alderdi sozialistak leporatu diola PP-ri beren mozioak aurkeztutakoa, ni gogora ekarri nahi dut hemen herribusaren inguruko azken mozioa onartu zuela osoko bilkura honek, baina aldiz getxobusa ez da aurrekontuetan jasotzen, eta getxobusa antza denez, eta entzundakoaren arabera, urrengo legeintaldearen PNV-ren borondatearen menpe egongo da, edo agian, zeinedaki, herritarren menpe. Sarriko basoen bidegorria egin nahi dugu, aspaldi gainera, ze Algortako bidegorri zarea eratu behar da, baina eraginkor batean. Eta Algortako etorbidea, gasolindegi zaharra eta udaletxeko arteko zatiaren trafikoa berrantolatzea da aspaldi eskatzen dugun zerbait. Edo nork ikus dezaki, ze kale horrek zenolako arriskua dakan, batez be autobusa pasatzen diren, eta autobusa zenolako abiadura pasatzen diren. 120.000 euro bideratu nahi ditugu konponketa horietarako. Badakigu metroa lurperatzea ez dela udalaren eskumena, baina bai da udalaren eskumena metroaren lurperatzea eskatzea eta eskaria hori egiteko lehenengo proposamena eta lehenengo aurreproiektua bideratzeko beste 55.000 euro planteatzen dugu. Eta ingurugiroa aipatu izan da lehen, eta bai gure ustez ingurugiroan ez da gauza nahiko egiten, eta behin da berriro esan dugu, mimena arloa berreskuratu behar dugu, berreskuratu eta babestu. Eta askotan izan zaigu, mimenaga ezin dela berreskuratu eta babestu gune dugun moduan, berangorekin adostu behar dalako. Berangorekin adosten den edo zer gauza, berangon orain gauzak nola egiten ari den ikustega, badakigu zein den mimenagaren etorkizuna eta hori ez zaigu gustatzen. Eta mimenaga lur pribatuak izateak ere ez da oztoporik, ez da oztopo izan Martiturrin enpresa plan bat diseinatzeko, bai ordea mimenaga naturalizatu eta berreskuratzeko. La vieja gasolinera de Algorta, quiere decir, no compartimos el destino. Eta zer gertatzen da Algortako gasolindegi zaharrarekin, bazer esan? Alderdi popularrak eskatutakoarekin batez gatoz, baina duela gutxi Eusko Jaurlaritzaren txosten bat ikusi dugu, non esaten den udalak urteak behar izan dituela eskatutako informazioa bidaltzeko. Gure proposamena lanean hastea da, baina begiratu, udalak ez ditu bere behar izanak edo obligazioak bete izan urteetan zehar.
Bukatzeko, 180.000 euro ondarea babesteko, gutxi da, baina Punta Begoñako galeriez haratago doa gure ondarea. Baserriak ere badira gure ondarea, eta udalako hiek ez babestea eta eraistea erabaki du apo berrian. Eskerrik asko. Bai, Zorrilla Lekerika jauna. Eskerrik asko alkate Andrea, eta egunon guztioi Alderdi Popularretik 19 emendakin partzial aurkeztu ditugu 10 milioi terdi eurorengatik. Emendakin horiek egin ditugu herritarren behar izanak eta kezka kontutan hartuta izan ere emendakinak bestelako aurrekontuak nahi dituzte bestelako jarduketak. Lehenengo bitxandak erabiliko ditugu emendakin guztiak aurkezteko, edo azaltzeko beto esan da. Aurrekontu egikaraitzeko udalarauari dagokionez osoko bilkura izan behar da eskuduna, aldaketak, kreditu aldaketak eta kreditu gehigarriak onesteko eta ez alkatetza. Ekitaldi bakoitzean gobernu taldeak aurrekontua aldatzen du forma desberdinetatik. 30 milioi eurotik gorako aldaketak dira. Eta aldaketa gehienak osoko bilkuran kontu eman da, baino ez dira honesten. Komatxo artean informazioa, izan ere ez da gobernu talderen ekimenez ematen informazioa baizik eta oposizioak egindako galderen arira. Gobernu taldeak gardentasun gutxirekin, kontrol gutxirekin jarduten du, negoziazio gutxirekin. Emendakin partzialak 5 bloke desberdinetan txailka ditzakegu. Protección del medio ambiente e instalaciones lúdicas y deportivas. Empezando por la promoción económica. Lehenengo multzoan ekonomiaren sustapena daukagu. Neurria behar ditugu. Merkataritzaren gainbehera ekiditeko kale batzuetan. Lonja huts asko ditugu hain zuzen ere. Eta udalak ekarpen handiago egin behar du getxo bonoetarako. Edo beste udal batzuk egiten duten bezala, bonoen 150 jarri behar du. Gure ustez dirulaguntza gehiago eman behar dira dinamizazio ekonomikorako, ekintzailetzarako, turismorako. Laguntzak eman behar dira prestakuntzarako edo ofizioak sustatu. Karpinteria Herriberan Itsasegurra elkartaren bitartez egiten den bezalase. Bestale, udalak autokarabanen parkin bat jarri beharko luke turismo mota hori sustatzeko. Azken urte honetan nahi zuzen ere ikusi ahal izan dugu Abanton, Mungian eta Sopuertan karabanen parkinak egingo dutela. Eta getxon zein da realitatea? Gobernu taldeak aukera hori aztertzen jarraitzen du. Gizarte kohesioaren arloan proposatzen dugu etxez-etxeko laguntza zerbitzua indartzea. Etxez-etxeko janaria emateko zerbitzu bat jartzea martxan adinekoentzat eta zaintzaileek atseden hartzeko zerbitzu bat ere martxan jartzea. Bestalde, diru laguntza gehiago eman nahi dizkiegu behartzon alde lan egiten duten instituzioi, Banco de Alimentos, Caritas, Hijas de la Calidad, Sortaraziz, Gurutze Gorria, Gaude, Apnabi, Fundación Síndrome de Down, Sarekide, Perualde eta San Nicolás Zabali. Prezioen gorakada ikusita, guztiz bidezkoa da diru laguntzak ere igotzea. Mugikortasun arloan hainbat emendakin aurkeztu ditugu. Aurrekontuan jaso denari buelta emateko. Udalak azterlan bat egiten duen bakoitzean udalerriaren errealitatearen inguruan, herritarren arazo nagusia aparkaleku falta da. Eta bigarrena etxe bizitza, baina oso atzetik. Azterlan horren arabera, 4 pertsonatik 3 uste dute aparkaleku gutxiegi daudela getxon. Eta zola erantzuten du gobernu taldeak? Aparkalekuak kenduta. Gogora dezagun gobernu taldeak 2021ko azaroan esandakoa prentsaoar batean. Iturria fidagarria da udalaren prentsaoarra delako. Lurpeko aparkalekuak egingo ditu Romon eta Areetan udalak. Urte baino gehiago pasatu da ordudanik eta ez da ezer egin. Ez da ezer aipatu aparkaleku hoien inguruan. Ez da kreditu gehigarririk onetsi. Eta gainera, apoaren hasierako onespenean ere esen horren inguruko ezer jaso. Horregatik, uste dugu aurrekontu honek ez diela erantzuten arazo nagusiei. Gobernu taldea ez da gai edo ez du nahi hori aurrekontuetan jaso eta horregaitik emendakin bat egin dugu Areetan aparkaleku bat sortzeko. Bizilagunek, turistek, merkatariek asko eskertuko lukete. Beste emendakin bat aurkeztu dugu metroa udalerri osoan zehar lurperatzeko. Zoritzarrez, oraindik ere
gure alkateak ez du esan bere Leioako kideak esandakoaren itxurako ezer. Hain zuzen ere udalak egoki diren erakundeekin sinatu beharko dituzke beharrezko diren hitzarmen eta itun guztiak metroa lurperatzeko eta ekonomikoki parte hartu beharko luke lan horietan. Baina hemen isilunea besterik ez. Metroa lurperatuta espazioa berreskuratuko dugu, aretatik Bidezabaleraino, eta horrez gain hiri eraldatzea lortuko dugu. Horrek gainera posible egingo luke eremu berde gehiago jartzea, pasaleku gehiago, jolas eremu gehiago, bidegorri gehiago, aparkaleku gehiago. Eta ez Zugazarten edo Errotatzun horietan ez da egin behar. Asko agartu den aldarrikapen bat izan da ondorengoa. Jada esan dute, Elkarrekin Podemos etiketa Bildutik, baina eskatu da hiri autobusa martxan jartzeko auzo guztietatik pasatzeko. Autobus hau ambulategietan parako litzateke, hondartzetan, polikiroldegietan, kirolportuan, portuzarrean, eta gainera metro eta bizkaibusekin konektatuta egongo litzateke. Hiri autobusa beste batzuen bezalako izango litzateke, erandion dagoena bezalakoa, Leioan edo Sopelanan dutena bezalakoa. Eta behin eta berriro esango dugu zer jartzen duen tokirakundeen araubidearen lege horretan. Biztanle kopura kontutan hartuta beharrezkoa den besteko herri garraioa eskaini beharko da. Gobernu taldea legalista da beti, baina gauza batzuetarako, eta kasu honetan disimulatu ere ez du egin, eta ez du legea betetzen. Eskakizun hau bizilagunen dator alderdi politikoetatik eta legeak berak ere eskatzen du. Eta esan dezakegu kontu honetan, gai honetan, EAJak, 37 urteko atzerapena daramala kontu honetan. Hori ez bada utzikeria, ez dakigu baser izango den. Beste impresio bat. Askotan esan digute gobernu taldetik, herri abegikorra direla. Baina ez dute kontzeptua ondo aplikatzen? Egon gaitezke, bat etor gaitezke kontzeptuarekin, bai, baina horrek jarduketa batzuk eskatzen ditu. Hain zuzen ere hemendik zer egin da oinezkoi laguntzeko? Aparkalekoak kendu, bidegorria jarri, oso ondo, baina gero ez tira mantendu. Espaloiak ere zabaldu dira jardinera jartzeko, Zugazarte etorbidean esate baterako. Hain zuzen ere eremu horretan zuhaitz pila daude. Gero zuhaitzak aipatuko ditugu, bai, baina behar diren tokietan. Alderdi Popularrak zein kontzeptugatik ulertzen du, metroa lurperatuta ulertzen dugu, getxo, abegikorra izango dela. Eta igogaiun kasuan, Areagako esate baterako eta Salzidu eta Bidezabaleko rampa metalikoak matxuratuta ez egotea nahi dugu. Egun batzutan ez dute funtzionatzen, bakar batek ere ez du, Salzidun bakar batek ere ez du funtzionatzen, beraz nola eskaini zerbitzu herritarrei. Eta Areagako igogaiua matxuratzen denean, zer? Horregaitik gure emendakinetako batean rampa horiek estaltzea proposatzen dugu. Beste alde batetik rampa mekanikoak nahi ditugu Altube kalean, Algortan. Kale horretan malda handia da, eta bizilagun asko metro geltokiraino igotzen dira edo ambulatorioraino, Bidezabaleraino. Gainera, Arrigunaga kondartzara hurbildu nahi duten pertsonek ere erabiliko lukete. Beste emendakin batzuk ere proposatu ditugu ingurumena babesteko. Hala, Gobela ibai ertzetik pasabide bat egitea proposatzen dugu, Andramariraino. Espazio natural hori aiziarako izango litzateke. Eta nola ez, baimenak eskatu beharko genituzke, ez dadin errepikatu, gobernu taldeak 2010an izandako arazoa. Badakigu aizkorrin zein den arazoa, eta horregaitik uste dugu eremua babesteko plan integrala egin behar dela. Natura babesteko alde batetik eta eremuaz gozatzeko bestetik. Horretarako neurri batzuk hartu behar dira. Diriz eta Goienetzen bidegorriak egitea, hiri autobusa jartzea martxan, aizkorretik pasako litzatekena, biribilgunea egitea, aizkorri sarreran, garbiketa sistema indartzea, eta aparkaleku bat egitea eta perimetroa refortzatzean berendero inguruan. Ibilgailua bertatik pasa ez daitezen. Gure ustez horrek erakargarriago egingo luke eremua. Eta oso ondo legoke kostaldearekin konektatzea. Portuzarretik eta Arrigunagako hondartzatik. Oinezkoentzako pasabidea eginda bitoki horietan, gure ustez oso erabilgarria izango litzateke oinezkoentzat. Eta oso polita biztengatik, eta oso balio paisajistiko altukoa. Pueblos costeros.
Kostalde herriak bizitatzen baditugu, aukera daukago ikusteko nola aprobetxatu diren espazioak kostaldea baliatuz. Gure ustez nahikoa da pasabide bat egitea paisaian txertatuta. Guk portu zaharrerako jarduketa plan bat proposatzen dugu, musika kontza bat jartzea proposatzen dugu, bertan kontzertuak eta emanaldiak egin alizateko. Kirol instalazioi dagokienez, gobernu taldeak zerbait planteatu beharko luke. Urtero, bazkideen kopurua jeisten da. 2006an eta 20.000 inguru orain. Hauze, Getxo Kirolaken memoria da, beraz iturria fidagarria da. Eta jaitzieraren arrazoietako bat da, egoera txarrean daudela instalazio batzuk. Kirol instalazio batzuk gaizki daude, padelpistak, tenispistak eta frontoiak. Eta aldagelak ere gaizki daude. Horregatik, proposatzen dugu partida bat gaitzea aurrekontuan, behingoz konpontzeko aldagelak eta frontoien aretoa faduran. Berriro ere eskatzen dizuegu interes berbera jartzeko aldageletan eta frontoi aretoetan. Izan ere, trinketea faduran hobetu duzu eta konpondu duzu pertsona bakar batek eskatu zuen aurrekontu parte hartzaietan eta hori egin zenuten. Oso azkar egin zen konponketa. Beraz, guk interes berbera eskatzen dugu. Gure ustez, gobernu taldearen irizpidea okerra da. Kirol klube hobekuntzak eskatzen dituzte kirol instalazioetan, bere zelaietan, bere gradetan, eta ez hainbeste erabilera sozial fadurako garagardotegian. Horrez gain, egokia izango litzateke kanpoko igerileku bat eraikitzea Andramariko kiroldegian. Horrela, zerbitzua emango genieke herritarrei, bertako herritarrei, baina horrez gain, modu bat izango litzateke egun batzuetan fadurakoa beteta egotea saiesteko. Bukatzeko, kesa ohiko bat egiten dute Algortako auzokideek eta zein da hori? Ez dagoela berdegunerik auzoan Algortan. Beraz, mozio batean egin genuen bezala proposatzen dugu erabat eraldatzea Bihotzalai plaza. Batez ere, kontuan hartu behar da gutxi erabiltzen dela plaza hori eta segurtasunik eza dagoela bertan. Horregatik gure ustez egokia izango litzateke gune horretan 1.400 metro karratuko gune horretan biriki berde bat sortzea. Oso beharrezkoa delako Algortan. Zer da beharrezkoagoa? Berdeguneak Bihotzalain edo Sugatzarteko loreontziak. Erantzuna begibistakoa da, baina txanda agortzera doa eta urrengo txandan jarraituko dugu gure azalpenak ematen. Mila esker. Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea. Oposizioko taldeek emendakin partzialak aurkezten dizkiote aurrekontu egaritzapeneko arauari eta askotan eztabaidatu dugu honen inguruan. Ez da egia. Ez da egia gardentasunik ez dagoenik. Guk hori ukatzen dugu. Besterik gabe tresna batzuk erabiltzen dira eta arau horiek zilegi dira eta legalak dira eta foru arauak aukera ematen digu horretarako eta baliagarriak dira arintzeko eguneko kudeaketa. Ez da gardentasunik murrizten Alderdi Popularretik esan den bezala. Izan ere, beti da beharrezkoa kontu ematea eta eztabaida daitezke. Informazioa publikoa da eta oposizioak informazio hori eskuragarri dauka. Gure ustez garrantzitsua da konsekuenteak izatea bai gobernuan, bai oposizioan. Gure ustez, gobernatu edo ez, uste dugu tresna horiek arinak direla. Eta hori hala da, ez soilik hemen baizik eta administrazio publiko guztietan gobernatzen duela gora bera. Emendakin partzialei erreparatuz, gobernu hau 2019an sortu zen eta 2019ko uztailetik lan egin du legegintzaldi plana finkatzeko. Plana komuna da eta esan bezala gure ibilbide horria da. Hala, EAJko bozeramaileak esan duen bezala, bere betetze maila oso altua da, logikoki legegintzaldia amaitzera doalako, agintaldia amaitzear dagoelako. Eta guk proiektu komuna ereki dugu eta negoziatu ditugu neurri guztiak eta nahastu ditugu bi hauteskunde programak, noski. Ezin delako horretako bat ere, erabat garatu ez garelako kolore bakarreko gobernua. Akordio bat landu dugu, oinarrituta ordezkagarritasunean eta proportzionaltasunean herritarrek hori mandigutelako, funtzean. Horrek ez du esan nahi, taldeen emendakin batzuk interesgarriak ez direnik, noski, eta ados egon gaitezke. Denok egon gaitezke ados edo gehiengoak lor ditzakegu, baina baliabideak ez dira mugagabeak, eta horregatik hain zuzen ere garrantzitsua da lehenestea, eta horregatik da hain garrantzitsua ibilbide horri bat edukitzea, jakiteko zein den hartu beharreko bidea. Dana ezin da aldi berean egin, eta gobernu bezala argi eduki behar dugu zer egingo dugun agintaldi bakoitzean.
agintaldia oso konplexua izan da, oso zaila izan da, denok dakigun bezala, COVID-19 pandemia dela eta. Horregatik guztiagatik hain zuzen ere, elkarrizketarako espazio irekia izan dugu. Horretan, bestelako lehentasun batzuk aztertu izan ditugu. Eta bai eztabaida honetan eta beste batzuetan aipatu da. Aurrekontu ekitaldi honetarako aukera asko izan ditugu eta jaso ditugu oposizioaren aukerak eztabaidatu ditugu, aztertu ditugu eta ikusi dugu baten batek lekua zeukan. Baina horretarako garrantzitsua da elkarrizketarako borondatea edukitzea eta hori esan dugu denok. Alde guztien borondatea behar da. Nik esan aldizuet alderdi sozialistak jarrera duela horretarako. Gobernuan gaude eta bizi izan dut EAJak borondatea duela. Badakit denok izan dugula borondatea negoziatzeko akordioa bilatu dugu eta bai, kontu batzuetan desadostasunak izan ditzakegu edo ikuspegi antzekoa izan dezakegu gauza batzuetan eta bai, gure ikuspegiak desberdinak dira. Alderdi Popularraren kasuan proposamen asko mozioak dira eta mozio horiek aurkeztu izan dira eta dagoeneko eztabaidatu dira osoko bilkura areto honetan eta horietako askok ez dute behar besteko akordiorik lortu. Beraz, horregatik izan da zailagoa akordioak lortzea Alderdi Popularrarekin. Hori fiskalitatearen eremuan aztertu dugu, aipatu dugu zer pentsatzen dugun tasak izosteari dagokionez eta inflazio egoerari dagokionez, baina ez da bateragarria. Zergak murriztea eta zerbitzuak eskaintzea edo handitzea eta hori proposatzen duzue zuek. Eta ezinezkoa da horrela proiektu handiak egitea planteatzen duzuen bezala. Eta gainera, emendakinak proposatzen dituzue denek ikusiko zuten bezala zailak direnak. Egikaritza zaila da. Horietako batzuen volumen ekonomikoa oso altua da, 1,8 milioi euro, 2 milioi euro, emendakin batean adibidez, eta ikusiko duzuen bezala horrek asko aldatzen du aurrekontua, erasotzen du edo arriskuan jartzen ditu jatorrizko gauza batzuk, proiektu estrategikoen parte direnak, eta proiektu horiek eskubidea dira herritarrentzat. Alderdi Popularraren ildo batzuekin ados egon gaitezke, bai, noski. Hasi behar gara lan egiten eta esan dugu, pleno honetan esan da, eta hasi behar gara lan egiten espazio batean autokarabanen turismoa sustatzeko. Legegintzaldi honetan ez da lehenetzi, baina ados gaude horrekin. Eta horrez gain herribusa martxan jartzea guretzat garrantzitsua da, eta ados gaude. Bai, ados gaude, udalerriko gune batzuetan lehen esan bezala, adibidez Algortako beko partean ez dago komunikazio onik eta hori hobe daiteke eta garrantzitsua da horretan lan egitea, baina ez Alderdi Popularrak egiten duen proposamenarekin. Bere emendakinek dirusarraren aurka egiten dute, eta ezinezkoa izango litzateke kudeak eta bere proposamenekin. Ez gara inoiz ados egongo arrapalak estaltzearekin. Bere eragin bizuala oso handia da eta guretzat hori ez da konponbidea. Egia da irisgarritasunari dagokionez asko aurreratu dugula eta eraiki direla igogailuak eta bestelako elementu batzuk eta aldaketa handia eman dela udalerrian eta hori denok aitortu beharko genuke. Hori ara da, baina arrapalak orain dela urte batzuk jarri ziren. Denbora honetan, sistema mekanikoak hobetu dira merkatuan eta hildo horretatik jarraitu nahi dugu lan egiten. Gure helburua da matxurak murriztea eta inbertsioa egitea horretarako, baina ez estaltzen baizik eta sistema mekanikoak hobetzen, hori da gure asmoa. Gainera, ez gaude ados esandako beste gauza batekin, ez gaude ados Portu Zaharretik Arrigunara doan pasabidearekin. Guk uste dugu ingurumenaren aurka egiten duela proposamen horrek. Gainera, gune hori zaila da egikaritzea, kostaldean dago eta horregatik zaila da egikaritzea. Guk ez dugu uste hori dela egokiena, horiek ez dira herritarren premiak. Gure ustez ez da lehentasunezkoa proposamena herritarrentzat eta ez dugu guk uste soilik. Ez, talde guzti pentsatzen dute gauza bera, bai oposizioan, bai gobernuan. Denok pentsatzen dugu gauza bera. Metroa lurpetzeari dagokionez, ez dakit osoko bilkura honetako zinegotziren bat aurka dagoen. Hau da, guri gustatuko litzaiguke lurperatzea getxotik metroa, noski. Denoi gustatuko litzaiguke metroa hemendik pasatzean lurperatzea. Gustatuko litzaiguke espazio hori berreskuratzea herritarrek gozatzeko, baina proiektu hori ez da gure eskumeneko proiektu bat. Zuek planteatu nahi duzuen azterlan bat, 200.000 euroren truke, eta guri ez dagokigu hori egikaritzea administrazio bezala. Eta gainera, kopuru hori ez daukagu orain eskuragarri horretarako. Horrez gain, bihotzalairi dagokionez, bai, noski, hobetu behar dugu bihotzalai plaza, eta bai, noski horrekak bilatu behar dira herritarrekin, erabierekin, eta horretan gaude, noski, baina zuek
aipatzen duzue proposamen bat, denek aipatu dutena demagogia erraza da, baina zuek errealitatea hasten duzue, errealitate materiala, eta hasten duzue egin daitekena eta zein daitekeena egin. Eta zerbitzu teknikoek berretsi dute, baina zuei 5 infografia bat ateratzen duzue, oso polita, eta esan dizuegu oposizioko taldeetatik eta gobernutik hori ezin dela egin, baina demagogiara jotzea erraza da gobernatzen ez denean. Erraza da gobernatzen ez denean, eta amaitzeko deigarria da 19. emendakina. Proposatzen duzu emendakin batzuk gehitzea etxezetxeko zerbitzu handitzeko, gizarte hezkuntzako zerbitzu handitzeko eta gaueko harrera eta eguneko harrera zerbitzu hobetzeko. Dakizuen bezala, ni arduraduna naiz zerbitzu horretan eta interesgarri izango litzateke guretzat jakitea zer egin nahi duzuen. Azaltzea gustatuko litzaiguke zer egin nahi duzuen eta hori galdetu dizuegu bileretan. Eta egia esan ez dugu erantzun honik jaso, ez dugu erantzunik jaso horren inguruan. Ez dakigu zein den horren atzean dagoen proiektua. Ez dakigu zer proposatzen duzuen zuek. Guk zerbitzua daukagu, informazioa ematen dugu informazio batzordetan eta gure zerbitzua zorrotik harago doa, gure zerbitzua mapak esaten duen horretatik harago doa, lan egiten dugu menpekotasunarekin eta arriskuarekin, baina ez hori zezoik. Ematen da zerbitzua helduentzat baldin eta ziurgabetasun edo babesgabetasun egoeran badaude, eta adinekoentzat baldin eta ezgaitasuna badute, gaixorik dauden pertsonentzat eta bere bizitzaren amaieran dauden pertsonentzat. Zerbitzuak askotarikoak dira, zerbitzuak ematen zaizkie familientzat eta pertsonentzat baldin eta bere adingabeak babesgabetasunean badaude. Harrera zerbitzua ematen zaie tutoretzapeko, etxe bizitzetako pertsonentzat. Eta guk hori azaldu dizuegu. Handitu dira eskuragarritasun orduak, erabiltzaileek aukera izan dezaten zerbitzu horiez gehiago gozatzeko. Eta berriro ere gonbidatzen zaituztet etxezetxeko zerbitzua alderatzera beste udal batzuetako zerbitzuekin. Horrela ikusiko duzue zer nolako erantzuna ematen dugun edo saiatzen ari garen ematen zerbitzu publiko batetik. Eta hemen, Elkarrekin Podemosek aipatu du eta EH Bilduk ere bai, zaintzen zerbitzu publiko bat eta sistema publiko bat egon behar dela, eta ados gaude kezka horrekin, eta horretan gaude tresnak aztertzen eta gizarte zerbitzuen legeak ahalbidetzen digun horretan sakontzen ari gara. Horregatik garrantzitsua da zat hobetzea, eta horretan gaude. Gauza bera, gizarte hezkuntzako esku hartze zerbitzuarekin zuek proposatzen duzue handitzea, baina jakingo duzue zer egin genuen getxoekin ezen. Plegu berriak daude eta beste 2 hezitzaile gehitu dira. Gaueko eta eguneko harrera zerbitzua mankomunitatean ematen da, Uribe Kostarekin, eta zuzkidura dauka. Gizarte zerbitzuen mapak esartzen duen horretatik harago doa, hori ere bai. Eta horrez gain, martxan jarri ditugu tutoretzapeko etxe bizitzak, gizarteratzeko ibilbideak sortu 3. sektorearen eskutik. Alderdi Popularrari galdetu diogu zer egin nahi duen, baina ez digu erantzun. Edo nola ere, gaur onartzen dugun aurrekontuak gora bera, prest gaude hitz egiten jarraitzeko talde guztiekin. Noski, baina haiek emendakin egin dute eta esan dute gizarte zerbitzuak eskasak direla, Alderdi Popularreko bozeramaileak esan dut desastrea direla gizarte zerbitzuak. Eta ideiak badituzue prest gaude noski horiek entzuteko. Oso pozik hartuko ditugu zuen proposamenak, baina gure ustez ezin dira altuntun proposatu proposamenak esateko gizarte zerbitzuak hobetuko direla eta gero proposamenik ez edukitzea horiek hobetzeko benetan. Besterik gabe. Zentzu horretan, uste dugu adostasun maila handiagoa dagoela EH Bildurekin eta Elkarrekin Podemosekin. Emendakin asko aurkeztu dituzte eta asko interesgarriak iruditzen zaizkigu eta horregatik negoziatzen hasi gara haiekin. Horietako batzuk badaude gure ibilbide horrian eta beste batzuk materializatzen ari dira edo gauzatzen ari dira, naiz eta modu desberdinak ditugun horiek egikaritzeko. Baina adostasun maila handiagoa da haiekin. Emendakin batzuk beharrezkoak dira eta momentu honetan ezin dira egikaritu, ezin dira urtebeteko edo agintaldi bateko epean egin eta horregatik hain zuzen ere ezin izan dira egikaritu orain arte. Eta, noski, egin beharko ditugu etorkizunera begira. Elkarrekin Podemosi dagokionez, kezkatuta gaude jatorrizko partidekin eta hori helarazi diogu da Elkarrekin Podemosi. Egia da, ez dela erraza eta esan dute, ez dela erraza eraikitzea aurrekontu bat, hala da, leku batetik kendu behar da beste leku batean jartzeko eta hori hala da. Diru-sarrera batzuk kentzen dira eta horietako batzuk behintzat oso garrantzitsuak dira proiektu garrantzitsuak eusteko eta proiektu hori jarraitu behar dute eta kasu horietan zailtasun gehiago izan ditugu, baina gero esango dugu zertan gauden ados edo zer den guretzat zailagoa egikaritzeko. Mila esker. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. Orkestutako zuzenketa bakoitzak etorrizko partida bat eta sede partida bat ditu. Sedeari dagokionez,
dakinez, oposizioko alderdiek erakusketako lehen, bere txandako lehen 12 minutu beti dituzte, orokorrean horietako asko udal gobernorek onar ditzakela esan behar dut. Seriari dagokinez dinot. Eta izan ere horietako asko dagoeneko jasota daude udal kudeaketako arlo bakoitzaren jardura programetan. Hori bai, oposizioko alderdi bakoitzak sustatzen duen lehentasuna ezberdina esan diteke. Zene dut, guk epintzen dugun lehentasuna, igual beste bat dela. Pero, como en cualquier familia... Baina familia guztietan bezala, udalean baliabide ekonomikoak ere mugatuak dira. Emendakin batzuen arabera, ematen du hori ez dela horrela, baina bai, hala da, gure baliabide ekonomikoak mugatuak dira, eta hori hala da, eta horrek zer esan nahi du, ekintza berri bat egiteko, aurreikusitako beste bat, kendu edo murriztu behar dela, hau da, lehenespen politikoko erabaki bat egin behar da. Aurkeztutako aurrekontu proiektua ondo definituta dago, osoa da, erabatekoa da, eta getxo bezalako udalerri bati eskatu alzaizkion udal eskumen guztiak betetzen ditu gainera, jarduketa eremu iaia guztiak hobetzen ditu, beraz, ulertzen dut, eta ados nago, bai, zaila dela oposizioarentzat emendakinak egitea hobetzeko, guk hori daukagulako aurrekontu egiteko ere, bai, zailtasun berbera daukagulako. Osoko emendakinetan, hasi naiz alderdi popularrarekin, eta gero ez dut denborarik izan Elkarrekin Podemosi behar bezala erantzuteko. Horregatik, orain alderantziz egingo dut, eta behar bezala erantzungo diet Elkarrekin Podemoseko kidoei. Eta adibidez, aipatuko dut 5. emendakina. Eduki ekonomikoko lehenbiziko emendakina da Elkarrekin Podemosen emendakinen artean. Bere helburua da 150.000 euro bideratzea terapia okupasionaleko zerbitzu bat emateko udalegoitzan eta beste 10.000 euro ration astelan bat egiteko langileen artean. Eta ez naiz zentratuko sedeetan, eztabaidatu egin direlako artezkaritza batzarretan eta osoko bilkura honetan. Jatorrietan zentratuko naiz, oso garrantzitsua delako emendakinak aztertzerakoan eta aurrekontuak egiterakoan. Jatorrietatik kentzen delako. Emendakin zatz hau lehenbizikoa da, eduki ekonomikoa duena, eta bere helburua da udalegoitzako garbiketa zerbitzua murriztea 50.000 eurotan. Ez dakit zein den bere irizpide politikoa hori proposatzeko, baina aurreatuko dut EAJ PNV-tik gure helburua dela garbiketa zerbitzua ez murriztea. Ez udalegoitzan, ez beste edozein lekutan ere. Elkarrekin Podemosek proposatzen du 50.000 eurotan murriztea udalegoitzak bizi diren adinekoen egoilearen elikatze partida murriztea. Ez dakit nola egin nahi duen Elkarrekin Podemosek, ez dakit nola nahi duten hori egin murriztea, janariak edo otordu batzuk kentzea. Absurdoa da, eta gustatuko litzaidake azaltzea edo kentzea emendakina. Baina edonola ere aurka bozkatuko dugu. Horrez gain, Elkarrekin Podemosek 20.000 euro murriztu nahi ditu udalegoitzako epeko gastuak. Eta hori ez dator bat langileriaren ratioak aztertzeko asmoarekin. Helburua bada igotzea edo egonkortzea, soilik epeak egin daitezke helburuak lortzeko. Horrez gain, emendakin berean, Elkarrekin Podemosek 14.000 euro murriztu nahi du gas naturaleko gastua udalegoitzan. Ez dute zer esango horren inguruan, ez daukalako zentzurik. Begibistakoa den bezala, gas naturala, gasa kontsumitu behar dela. Kontsumitu behar da, berokuntza sistema jarri behar delako, eta hori hala delako, ez dauka zentzurik hori proposatzea. Eta hori deskribatzen dut adibide bezala, eta beste emendakin batzuetan gertatzen da, eta aurka bozkatzea derrigorrezkoa da. Eta berriro ere esango dut harrituta nagoela, eta ez duela ulertzen zergatik aurkeztu dituen Elkarrekin Podemosek. Beste batzuek, beste jatorri batzuk bilatu dituzte, eta eztabaidatu aldira, baina ez dira hain kaltegarriak herritarrentzat. Izan ere, 6. proposatzen du 350.000 euro bideratzea boulder bat instalatzeko, rokodromo bat instalatzeko eta modernizatzeko Andramariko kiroldegia. Eman dezake ona dela, baina zinkin fadura izeneko prozesu parte hartzaile bat dago eta elkarteen eta herritarren parte hartzea itxela izan da, eta bere helburua da identifikatzea eta lehenestea eraldaketa ekintza kirol espazioetan. EAJ PNV-ren eta gobernuaren konpromisoa da prozesu parte hartzaile hori errespetatzea. Elkarrekin Podemosek proposatzen dituen ekintzak zinkin fadura prozesuak lehenetsiko ditu eta guk errespetatu nahi dugu herritarrek parte hartzen duterako eta zinkin fadura da bere izena esan bezala, baina itzuliko gara emendakinaren jatorrira. Elkarrekin Podemosek hori murriztu nahi du eta bere helburua da 350.000 euro murriztea eraginkortasun energetikoko kontrata. Kontuan hartu behar da, zentzu horretan dagoela sartuta hornidura energetikoa.
baita jasangarritasun energetikoko jarduerak ere. Hori kontuan hartuta ez dakit nola murriztu nahi duten zenbatekoa. Ez dakit benetan. Ez dakit, barbaridade bat da. Ez dakit nola nahi duzuen egin, argiak amatatuz, edo ez dakit nola, benetan. Eta horrakoak dira, iaia, emendakin guztiak, horregatik oso zaila da alde bozkatzea. 10. adibidez. Proposatzen da, 180.000 euro murriztea uren hornidura. Eta nik, hauze galdetzen dizu zer, gertatuko da aurrekontua murrizten denean. Ura moztuko dugu, zer egingo dugu? Aurrekontua hori da, eta aurrekontu batean administratu behar dira dauden baliabideak. Beraz, ez da nahikoa osoko bilkurara etortzearekin, emendakinak egitearekin eta zenbatekoa jartzearekin eta esateak kenduko dugula hortik. 11 adibidez, 260.000 euro murriztea zaborrak biltzeko eta tratatzeko zerbitzua. Eta 12. beste 40.000 kentzen dira, eta bide garbiketatik 180.000 kentzeko proposatzen da, eta lorezaintza zerbitzutik 80.000. Ez dakit zein den asmoa, zikinago egotea, zaborrez beteta egotea, edo ez dakit zein den helburua, baina emendakin hauek horlakoak dira, eta ez dute zentzurik. 17. emendakinean proposatzen da 1.000 euro murriztea agiteria zerbitzua, 18. 40.000 euro murriztea epen gastuak, horiek dira enplegu publikoko eskaintzak, eta horrela ezingo genituzke konkurrentzia handieneko deialdiak egin. 19. proposatzen da 50.000 euro murriztea aholkularitza zerbitzua sustapen ekonomikoan, 15.000 bizikleten maileguan, eta beste hainbeste proposamen daude emendakinean. Iaia guztiak dira horrelakoak, besterik gabe batzuk aipatzen ari naiz, baina guztiak antzaukak dira. 22. emendakinean ematen du Elkarrekin Podemosek konfiantza handia duela kaudimen ekonomikoan. Izan ere, proposatzen du 1.000 euro murriztea udal aseguruen primak. Eta horrela, babes handia daukagu ondare erantzukizuneko eta erantzukizun zibileko arriskuei dagokienez. Eta, 23. emendakinean adibidez, amaitzeko proposatzen da 150.000 euro murriztea udal argiteria zerbitzua. Eta aurka bozkatu behar dugu negoziazioa dagoen edo ez. Ingobernablea delako, ezin dira oinarrizko zerbitzuak edo hornidurak kendu. Oso oinarrizko kontuak dira udalegoitzako elikadura eta horrelako kontuak, oso funtsezkoak dira. Beraz, oinarrizkoa da. Zer gaitezke sedeetan, eta horiek aztertu ditugu emendakinak aztertzeko prozesuan, noski, sedeak aztertu ditugu, eta aukerak egon litezke lehentasunak aldatzeko aurrekontu adostasun handiagoa lortzeko. Baina ezin dugu onartu Elkarrekin Podemosek proposatzen duen finantzazio modua. Hala, 3 alderdi politiko guztiek aurkeztutako aurrekontua egikaritzeko udalaroa aldatzeko emendakinei dagokienez, beti esandakoa esango dut. Foru araua da gure oinarria eta gure helburua da udal kudeaketa arintzea, beti ere bermatuz gardentasunik handiena eta eskumenen errespetua udal gobernu organo bakoitzari dagokionez. EH Bilduk proposatutako emendakinei dagokienez, aurretik ospatutako informazio batzordera jasoko dut. Guk hurbiltzeko proposamen bat egin genion EH Bilduri, eta gure helburua zen aurkeztutako batzuk gehitzea. Zehazki planteatu genuen 5% handitzea herritarrekin lotutako diru laguntzak, AES eta AMNP laguntzak kenduta. Eta emantzipaziorako laguntzak ere erabat asetzen dira. Horrek zer esan nahi du, udal gastuko rontea handituko zela 200.000 eurotan. Urrengo urrekontuetarako ezin dugu hori ukatu, eta behin ezarrita konpromisoa da mantentzea urrengo urteetarako, eta guk proposatzen dugu 200.000 eurokoa izatea. Eta gobernuak hori egiten du jada gaurko bozketak gora bera. EH Bilduri proposatu genion alde bozkatuko genuela 9 emendakinetan 650.000 eurotan. Inbertsio eta ekintza zehatzak egiteko 2023an. Onartu izan balute, gure lehentasunak aldatuko genituzke, baina adostasunaren emaitza izango litzateke eta azkenean ez dugu lortu. Alderdi Popularrak aurkeztutako emendakinei dagokienez, gure ustez aurkeztutako emendakinak ez daude pentsatuta udal gobernuak onesteko. Zede bezala, aipatu dituzten mozio bidez proposatzen dituzten proiektuak, eta grosso modo bere aurrekontua nahiko arbitrarioa da ekintza horietarako, eta gainera ez dituzte jatorria kontuan hartu, eta emendakinetako 4 ez dutelako udal ordenantza errespetatzen. Adibidez, 7. aipatzen da Algortako gasolindegia deskontaminatzeko obren egikaritzapen subsidarioa, eta hori ez da bideragarria. Aretako parkinari dagokionez, bai, ados gaude premia egon daitekeela, eta beharrezkoa izan daiteke
daitekeela eta aparkaleku bat egin beharko da Areetan, Romon edo bietan. Gune horretan beharko da, baina alderdi popularrak kostu erreala baino aurrekontu txikiagoa proposatzen du. Alderdi popularrak 1.800.000 euro inguruko aurrekontua proposatzen du eta Manuel Gainzako parkinaren kostua iaia 4 milioi eurokoa izan da. Eta hor, merkeagoa da jardutea Areetan edo Romon bezalase. Eta gainera, inflazioa handia da eta obra zibilaren presioak asko igo dira. Iaia 150. Beraz, Areetan Romon lurpeko aparkaleku bat egitearen kostua 5 milioi euro ingurukoa izango da, dimentsioaren arabera noski. Aparkaleku hori altueran egin genezake gorantz eta ez lurperatuta, baina alderdi popularrari galdetu diogu zein izango liteke lekua horretarako eta altueran egiteko. Eta ez digute erantzun eta uste dut ez dutela inoiz erantzungo galdera hori. Baina askotan planteatzen dute posposik. Hiri mikrobusen linea bat proposatzen dute 1.800.000 euroren truketa egiten badute posik. Hoiek dira bere kalkuluak. Baina zerbitzu hau gastu ohikoa izango litzateke eta urtero ordaindu beharko genuke kopuru hori. Baina bitzia den arren, alderdi popularrak proposatzen du finantzatzea inbertio partida kenduz. Baina kontraesankorra da. Askotan kritika egiten dute eta esaten dute aurrekontuan ez dagoela inbertsio gaitasunik, naiz eta 10 milioi euroak gainditzen dituguna eta aldi berean emendakin partzialetan inbertsioak murrizten dira. Hala, helburu zehatzari dagokionez, esango dut 2023an azterlana bukatuta egongo dela horren inguruan, PEMUSarekin bat etorriz eta horren arabera aukerak izango ditugu erabakiak hartzeko horren inguruan. Mila esker. Eskerrik asko Uriarte jauna. Ami banderea. Ba, eskerrik asko, alkatea. Ordenean hitz egiteko alderdi sozialistatik esaten dute gardentasuna dagoela eta neurri legalak daudela. Guk araua aldatzeko proposamenak egin ditugu, agian gardenak dira, baina ziur ados egon gaitezkeela, alda daitekeela eta hobe daitekeela eta legalak direla, bai noski, eta gure proposamena ere bai legala da, baina zilegitasuna berbera da, naiz eta agian nahiago duzuen aukera bat eta ez bestea, eta guk ulertuko dugu, baina ulertuko duzue gure proposamena desberdina dela. Neurri batzuk zuen ustez interesgarriak dira, baina lehenetzi behar duzu eta ulergarria da, baina lehentasunetan ados ez bagaude, nola izango zarete gai gure proposamenak txertatzeko? Horrez gain, esan da gobernu taldetik bilatu duzuela akordioa. 3 aste behar izan dituzue zuen iritzia emateko gure erregistratutako emendakinen inguruan eta zuen helburua zein zen erantzun bat edo kontra proposamen bat egitea epe horietan? Eta gauzak horrela oso zaila da. Izan ere, erregistratu genuenetik, aurreko hileko amaieratik, denbora nahikoa izan duzue hori egiteko. Gainera, EAJtik esan digute murrizten dugula garbiketa eta jantoki zerbitzua. Ez, finantziazioa bilatzen dugu zuek erabili ez duzuen partida horietan eta hori helarazi zen iguten zuek. Erabiltzen ez baduzue, zergatik dago kreditu hori hor, eta zergatik ez duzu erabiltzen horretarako, argiteriarako, jantoki zerbitzurako eta esandako guzti horretarako. Zuek kudeatzen duzue, eta zuei dagokizue azaltzea zergatik diru hori eskuragarri zegoen, eta hori esku hartzaietzatik esan da, kontu hartzaietatik. Rokodromoen kontua, eta zinkinfadura ipatu duzue, bai, badakigu zein den zuen iritzia. Baina badude kirol espazio gehiago, fadura baino gehiago, eta hori guztie behar dituzte kirol baliabideak. Hornitu behar zaizkie baliabideak hori guztiei. Eta hori bateragarria da zinkinfadura prozesuarekin, ezin ditugu beste espazioak astu. Eta berriro ere esaten duzue murrizketak egiten ditugula, baina zuek eskuragarri utzi duzuena da, zuek hori ez duzu erabiltzen, konprometitu gabekoa da, eta ondo badago, nahiko ondo badago, eta bide garbiketa ondo badago, zuek egiten duzuena da, eta ez da guk egiten duguna. Eta aurka bozkatuko duzuela, esan duzue, erabilitako kontuengatik, baina berriro ere gogoraraziko dizuet kontuatzaietzatik ez dutela inoiz esan, gure proposamenei dagokienez, eta asko dira, ez dute esan bezala, bideragarriak ez direnik. Edo kontuetan desorekaren bat eragingo dutenik, edo dena delakoa kontutan hartu behar da. Beste kontu bada dosego zegotea, baina berriro diogu oso diru gutxi utzi dutela erabilgarri gobernu taldetik. Lehendik jada kontuen jatorria ez zitzaigun ondo iruditzen, eta orain guztot oposiziotik argi utzi dugula proposamena.
epea itxi aurretik esan behar zuten, emendakinak erregistratzeko eta horrela zuzenean hitz egiteko proposamenen finantzaketaren inguruan. Zuek ondo degizkiozunen kasuan esate baterako. Eta bai denbora behar izan dugu, seriotasunez erantzuteko. Ez da negoziatzeko borondaterik egon gure ikuspegitik eta beraz adostasunik ezin lortu. Borondate falta gaitik ez da izan ez beintza gure partetik. Izan ere, ados jartzeko moduko gauzak bilatzea zaila da, baina planteatu gulden guztia bideragarria da. Lehen esan bezala, aurrekontuaren margina txikia izan da eta gaur bertan gure proposamenetako batzuk bideragarritza jotzen dituzuena kontutan hartzera gonbidatzen zaituztet eta oraindik gara izabiltzate aldeko botoa emateko. Gainerako talde politikoek oposiziotik egindako proposamenen arira zer esan. Alderdi popularretik esan dute hiri abegikorra aipatu dela, edo bentsat atsegina dena, oso ondo dago kontzeptuaz hitz egitea, oso polita da, beste kontzeptu asko bezala jasangarritasuna eta bestelakoak, baina gero neurri zehatzekin burutu nahi denean hortxe ikusten da desberdina garela. Gobernu taldarekiko desberdina batez ere. EH Bilduri zer esan. Haien proposamenekin bat gatoz, baina gero aurrekontu egikaritzeko arau aldatzea sari direnean uste dugu labur geratzen direla eta hor beraz ez daukagu adostasunik, baina gainerako emendakinen kasuan aldeko botoa emango dugu. Aurrekontu lege aldatzearenean edo arau aldatzearenean abstenitu. Oro har esan beharra dugu bat gatozela proposamenekin guk geu proposatutakoen hildo bereti doazelako. Alderdi Popularraren kasuan gehiegin ahazten dituzte proiektu handiak, finantzaketa handiak, eta kasu batzuetan behar bada ados egon gaitezke, baina gero beste neurri batzuekin pilatzen duenez eta neurri hoien aldekoak ez garenez, kontrako botamon beharko diegu proposamen handienei. Gainera, funts batzuetatik diruak entzen duzu eta uste dugu funts horietan egon behar dela suskidura. Zue proposatu duzuena ikusita badirudi, gauza batzu bideragarriak izan daitezkela, aizkorri besteko plan esate baterako, baina izenburuari erreparatu zaratago ikusten ditugunean zein zehetasun dauden guretzat ez dagokiena. Beraz, kontrako boto emango diegu horrelako neurriei. Bestalde, trampak planteatu dituzue eta uste dugu modu generikoan proposatzea ez dela beharrezkoa, haiek generalean jartez dela beharrezkoa. Ez irisgarritasun aldetik, baizik eta zuen taldeak zein gureak azken finean askotan esan dugulako matxuratzen direla, askotan matxuratzen direla eta behar bada beste sistema batzuen alde egin behar dugu. Gobernu taldetik askotak esan digute igogailuak gehiago gustatzen zaizkiela, batzuk matxuratzen dira, baina behar bada irten bidea beste sistema batzuen alde egitea da, baina beste gauza batzuekin ados gaude. Ez ordea, zuen proiektu batzuekin ingurumena kaltetzen dutelako, natura kaltetzen dutelako, eta gure hildo beretik ez doazelako. Baina, hori ez da zer berria zuentzat. Besterik gabe, gaurkoan, gobernu taldearen partetik keinu polita egiten nahi dugu, proposamen batzuk onartzea, esan baitute bideragarriak izan daitezkela batzuk. Aldaketan handirik ekarriko ez badute ere kontuetan. Bai, Rodríguez jauna. Lehen, uste nuen 2 minutu gutxion euskala eta zuzenketa batzuk azaldu gabe geratu dira eta azalduko dituk, guk ere rokodromo bat planteatzen dugu eta orain egingo genuke eskari bat, askotan egiten dalako aipamen bera eta aipamen hori ez da egia. Zinkin fadura, bere izenak adierazten duen bezala, fadurari buruzko hausnarketa prozesua izan zen. Eta prozesu horretan parte hartu genuenok, jakin badakigu, prozesu horretan etzala inondik inora, ez da gobela, ez da beste polikiroldegi ustezko batzuk egin daitezkenak, ez da andramari. Beraz, ez da dia izan, zinkin fadura, kirolaren inguruko edozer gauzari aitzaki ezetza esateko. Ez da gia, zinkin fadura, faduran kokatzen da, faduran, ez doa gobelara, ez doa andramarira. Eta hori, ona litzateke jendea jakin dezala, eta behintzat aitzaki bezala ez erabiltzea. Beste, gu baita ere planteatzen dugu Andre Zahartze aktiboan egiten den kirolekintzak areagotzea, indartzea, Algortako ludoteka behingoz egitea, eta Andramariko polikiroldegia, nahiz eta zinkin fadura oraindik bukatuta ezagon, behintzat konpontzea.
Eta bukatzeko eta arauari egiten dizkiogun zuzenketak gureak oso ohikoa dira. Hau da, guk bai uste dugu alkateak izan behar duela nolabaiteko ahalmena arintasunez eta prestutasunez egoera batzuek erantzuteko, baina ahalmen hori 105 kokatu beharrean 103 kokatzea nahiago dugu. Eta justu arrazoi horrengatik ez dugu ontzat emango Elkarrekin Podemosek eta Alderdi Popularrak zentzu horretan aurkeztu dituzten emendakinak. Bai ordea Elkarrekin Podemosek aurkeztu duen bigarren emendakina eta honek esaten duena da zuzenketa, aurrekontuen luzapena ematen baldin bada ahalmen hori kentzea. Behintzat hori ea aurrekontuen eztabaida ziurtatzeko aldera laguntzen gaituen. Eta azkenik eta ez dugu aipatu gabe utzi nahi, guk nahi dugu berriro streaming bitartez batzordeak eta artezkari batzordeak ematea. Eta nahi dugu berriro herriaren partaidetzari beste bide batzuk erraztea, ez soilik bertaratzea. Eta alde horretatik abiatzen da gure beste zuzenketa bat. Y es cierto que todo no puede serse a la vez. En eso vamos a estar de acuerdo, pues casi todos. Bestalde, lehentasunez ari gara, ez da, baina lehentasunak markatzen dira proiektuetan, eta ziurrenik hortxe dago guztion arteko desberdintasunik handiena. Eta guk gure partetik ez diegu gehiegi erreparatu partiden jatorriari zergatik. Kasu konkreturen batean, bai, Alderdi Popularrarena, obsesionatuta daude euskararako partida guztiak desagerrarazteaz, baina gauza da ez zaigula bidezkoa iruditzen partida batzuen jatorrian fijatzea, ez behintzat gehiegi egitea. Azken finean horrek gehiago zailtzen duelako, araudia jada jartzen dituen zailtasunak. Partiden jatorriaren inguruan asko eztabaida daiteke, baina kontua da partiden jatorria ez dela arazo nagusia emendakinez ari garenean, izan ere aurrekontuaren inguruko akordio bat egon denean, parte hartu dugun aldi bakarrean, 2016an, arazo bat geneukan. Udalaren baliabide guztiak ezin zirelako aurrekontuan txertatu, beraz, retraitu egiten ziren partida batzuk eta kreditu gehigarri bidez finantzatu behar ziren. Horren bestez, borondotea baldin badago negoziatzeko, berez ez da arazoa izango partiden jatorria. De hecho, en una de las contrapropuestas, claro, el Ayuntamiento parece que nos hizo el equipo de gobierno nos hizo una propuesta en la comisión. Gobernu taldeak esate baterako batzordean proposamen bat egin zigun, eta ez dugu erantzun. Ez, klaro, gauza da, gure proposamen asko gobernu taldeari etzaizkiola gustatzen, eta ulertzen dugu baita ere, edo uste dugu gure botoaren zentzua ulertzeko proposamen batzuk kontutan hartu beharko liratekela. Akzesorioak eta sustantiboak direnak bereiztuta, gure proiektu islatzen dutenak. Eta gure proiektu islatzen duten proiektuetako edo proposamenetako bat gobernuari gustatzen ez bazaio, normala da zailtasunak egotea adostasuna lortzeko, baina bi alderdien zilegitasuna, legitimitate ikusi behar da. Eta bi alderdiek irabazi behar dute ez bakarra. Zer egingo dugu gainontzeko taldeekin, Elkarrekin Podemosen zuzenketa guztiak onartu ditugu, bat izan ezik, batean aztendituko gara, kulturmaiz intersektorial horretan ez dugu sinesten, gainera kulturretzean egon zen artezkari batzordearen beste osaketa bat, eta osaketa horretan zuzenean parte hartzen zuten artezkari batzordeak kultureragileek, gizarte arloko eragileek, musika arloko eragileek eta abar luze bat, eta hori izango litzate gure eredua. Eta gero Alderdi Popularraren aldean zuzenketen gauza kontrakoa gertatzen zaigu. Ia gehienak suertatzen zaizkigu onartzeko ezinezkoak. Batetik esandakoa, hau da, Euskara arloak erabat ezabatzen dituelako, eta beste batetik nahazte borrazte izugarria egiten duelako. Osea, kasu batzuetan ez aipagarria da 5. zuzenketa, horretan sartzen da, Portuzarrean museo bat, Arrigunagako eta Portuzarretik hori paseabidea, sartzen da baita ere promoción económica, la pista de hielo, no sé, es un totum revolutum, que esto es imposible. Totum revolutum bada eta hori ezinezkoa da, hori bai. Benetan bitxia iruditzen zaigu Alderdi Populak horrenbeste insistitzea pasabide horretan, Arrigunagatik Portuzarrera doan pasabide horretan, izan ere momentu honetan, badaukagu pasabide bat, Portuzarretik Arrigunagara doana, baina itxita dago eta beste bilbide bat egingo da, berez
bide hori, toki hori eremuri estelako egonkorra, eta orain behetik egin nahi dute goikaldetik egin hortez. Behar bada ez da bideragarria izango, olaturen batek ere puska dezakelako. Beraz, kasu horretan ezin dugun hartu. Eta Ibai pasealekuaren kasuan ez da ere. Izan ere, Ibai ertza naturalizatu nahi dugu, eta Alderdi Popularren kasuan ez daki zergatik, baina bestelako pasealeku bat imaginatzen dut. Itxasontzitxoekin, farolekin eta horrelako kasuekin. Eta hor zer egin behar da batez ere, natura bizi berritu eta horrela antolatu, beraz, ez esko emango diogu. Zorri alekerik gaiona. Gracias, señora alcaldesa. Bien, bueno, ahora vamos a comentar una serie de... Eskerrik asko alkate Andrea, orain hobekuntza eta aldaketa batzuen inguruan arituko gara. Emendakinetako batean, Alderdi Jeltzaleak esan bezala, Algortako gasolindegia aipatu dugu 2016az geroztik abandonatuta dago. Eta gaur egun getxo foto erakusketetarako baino ez da erabiltzen. Deigarria iruditzen zaigu esatea udalak ezin duela zer egin, albisteak irakur ditzakegunean, Amurrioko udalaren inguruan esate baterako. Hau 2018ko albistea da, baina tira. Oraintsukoa da. Amurrioko udalak akordio bat lortu du gasolindegiko jabearekin, udalak berak deskontaminatzeko eta jabeak ordaintzeko. Dirudienez, Getxoko gasolindegiak Getxoko zoruaren pare direla bereziak. Ezin dela ezer egin, udalak ezin duela ezer egin. Amurrioko udala hemen daukagu, udalaren eta jabearen arteko akordio bat. Ez dugu uste hemen egin ezin daitekenik. Bestalde, Aiziarako zentro bat egitea proposatu dugu Zubietako poligonoan. Alderdi sozialistatik esan digute demagogikoa dela proposamen hau, eta kasualitatez, Alderdi sozialistaren hauteskunde programan, Algortarako proiektuetan esaten zen, udaleraikin berri bat egin nahi zutela erabileran hitzetarako, kulturarako eta kirolerako, eta honetarako tartean. Baina gero, antza gu gara demagogoak. Bestalde, ondo legoke izotz pista bat jartzea. Berreskuratuz gero, herria dinamizatuko dugu eta gainera Aiziarako beste aukera bat eskainiko dugu. Estimulu handia litzateke gure inguruko pertsonak etxora erakartzeko. Honetan parte har dezakete aurrek, nerabeek, helduek. Berriro diogu Lagaleako gotorlekua ezin dela komun publikoak hartzeko tokisoia izan. Gainera, komun publikoen tokia litzake hori izan beharko, eta ez da bergaiturekin udalak ez du berroneratu. Uste dugu kultur mailan ondo legokela Portu Zaharrean Arrantzalen museoa sortzea, gure historia ezagutzera eramateko. Arrantzalen herria garelako. Herritarrak zer kezkatzen ditu bestalde, segurtasunak. Ez dut berriro esango, ez ditu zifrak errepikatuko, barregaietarako ministerioak zifra batzuk eman ditu, delituen inguruan, eta besterik gabe esango du segurtasunarea gotzeko, gure ustez, areetanko komisaldegi bat jar daitekeela. Eta razonamendu gobernu taldearen berbera izango litzateke. Udaletxeko eraikinetik kendu dute herritarrei arreta emateko bulegoa, baina kontua da, auzoetan badaude bulegoiek errazagoa dela herritarrentzako izapideak bertan egin ditzaten. Kasu bera, komisaldegiarekin gauza bera. Horrela, segurtasun handiagoa bermatzeaz gain, herritarrek izapide desberdinak egin ditzakete, baimenak, salaketak eta bar. Bestalde, takila jarri nahi ditugu hondartzetan. Segurtasuna emateko erabiltzaileei. Badakar batzuk instalatu dira, baina uste dugu gainera komun publikoak falta direla eremu batzuetan, Eskorrin edo Santanan esate baterako. Gure datuen arabera, Getxon 9 autobus geltoki ditugu, eta ez dira Aldundiaren eskumenekoak. Horregatik udalak jarditzala markesinak. Horrela, erabiltzaileak eguratzetik babestuta egongo dira. Proposamen batzuk aurkeztu ditugu bestalde aurrentzat eta nerabentzat. Gure ustez guztiz bere bizikoa da ludokedeka bat jartzea Algortan. Gobernu taldeen desidiagatik
bere garaiko udal gobernuak 2006an erositako lokala oraindik hutsik dako. Eta ez daukagu ludotekarik algo hortan. Gure ustez komenigarria da puntrak zirkuito bat jartzea, oztopoekin, kurbak eta badenak, bizikletentzat, skateekin, patinentzat, adin guztietarako eta maila guztietarako. Getxoko familia asko Leioara joaten dira, bertako pista 7 urtetik berako aurrentzat egokituago dagoelako. Hau ez da gertatzen ez areetan, ez da Arrigunagan ere. Partida gehiago eman nahi dizkiegu udal koloniei ingelesez jarduerak egiteko. Barakaldon, EAJ da gobernuan, Durangon berriz EH Bildu eta egiten da leku horietan. Getxon ere posible dela uste dugu. Duela egun pare bat, atzo edo eren egun, komunikabidetan zera gertu zen. Euskal Herria da 17 autonomia erkidegoren artetik 12garrena, ingeles gutxiago hitz egiten dena aurren artean. 12garren postan gaude 17tik. Hau ez da udalen ardura, ez. Hau hezkuntza politikaren kontua da, Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza politikaren kontua. Hain zuzen ere saiatu dira guzti euskaldun izatzen eta gero ingelesa eserrez. Hala ere, udalak bere partetik proposamenak egin ditzake, lagun dezake. Ingelesa bultza dezake aisialdian. Orain gutxi aurkeztutako mozio baten eskatu bezala ze uste dugu bikoiz daitezkela hezkuntza gastuetarako diru laguntzak, eskola materiala erosteko, testu liburuak, uniformeak eta bar. Garraioa ere bai. Laguntza horiek areagotu behar dira. Hezkuntza mailan baita ere Barakaldon eta Portugaleten zein Sestaon egin bezala transferentzia izenduna egin nahi diogu Bizkaiko unedari, mantentze lanetan laguntzeko, izan ere 200 ikasle baino gehiago bertokoa dira. Bezalde uste dugu ondo legokela bestelako programa bat martxan jartzea, gazteentzat, gaueko aiziarako jarduera desberdinekin, tailerrekin, lehiaketekin, horiek guztia kulturzentrotan egingo litzateke, baita polikiroldegietan eta hondartzetan ere. Gero eta udalerri gehiago animatzen dira toboganak edo urtxorrotak jartzera, ura berreskuratzeko sistemekin. Eta esan digutenaren arira. Aurrekontu egikaritzeko udalarauaren kasuan ez esan azkar arituko zaretela 4 urte behar izan dituzenean udaletxeko baranda konpontzeko. 14 urte igaro dira ludoteka egin arte, 10 urte emakumenetzea egin arte, beraz azkar ezarete ibili. Bestalde, galdetu digute aretako aparkalekoren inguruan. Gure proposamena oso simplea da. Kale nagusia lurpeko aparkaleku bat egitea. Ez dela nahikoa? Bueno, ez da. Azken finean, urtanitzeko proiektua delako. Guk urtanitzeko proiektuak egiten ditu gobernu taldeak, guk oposizioetik ezin dugu bertotik ezerekin, baina partida urte askotarako konprometituak geratuko litzateke. Antzokiarekin egin zen bezala, Manuel Gaintzarekin egin zen bezala. Eta bukatzeko 3. txandarekin jartuko. Gracias. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Esker, Alkate Andrea, bueno, voy a responder al Partido Popular. Alderdi Popularrari erantzungo diot, hori egin nahi nuen, baina gero beste kontu batzuk ere aipatu behar nituzke. Lehenik eta behin, 19. emendakina. Erabilera anitzeko udaleraekin berria egitaren ingurukoa. Duela denbora luzea ez duzuela egin, baina orain posten gaitu ikusteak gure hauteskunde programa kontsultatu duzuela, inspiratu zaitezten. Baina gauza da beste emendakin guztiekin bezala totum revolutun bat egin duzuela, eta lehen azaldu dudan emendakinan bezala zuek gorakada hauek guztiak gizarte zerbitzuetarako bideratzen zirenak hartu dituzue, baina kontua da guk esan dizuegula zer egingo zenuten, eta insistitu dugunean negoziazioko zuen kideak esan ziguten, bueno, zat hori, herritarrei, edo beto esan da, etxez-etxeko laguntza zerbitzua poligono gorriaren partida berean jar daitekela. Beraz, hori zeda azken finean Alderdi Popularrak duen irizpidea, baina gauza bereiztu behar dira. Eta eskola materialerako laguntzei dagokienez, ez dakidaki zuen, baina diru laguntza hauen kasuan, Alderdi Sozialistaren eta EAJaren aurteko akordio baten emaitza dira. Gu oposizioan geundelean, Luis Almantza zegoen bozeramaile lanetan momentu hartan, eta
egungo kopuru bereko diru laguntza dira, baina egia da modu unibertsalean ematen zirela, familia guztientzat, eta 30 eurokoa zen. Tarte honetan zer egin dugu oinarriak hobetu, lehen esan bezala. Diru laguntza hoiek baliabide gutxien dituzten familien gana hel daitezen. 330 euro bitartekoak izan daitezke gainera. Eta zentzu horretan lan egiten jarraituko dugu. Argi dago zuen proposamen asko babesten ez ditugula, Alderdi Popularraren kasuan. Esan duzu baita ere, esan dugu zailtasunak ditugula akordioak lortzeko EH Bildurekin eta Elkarrekin Podemosen, partiden jatorriaren inguruan EH Bildutik esan bezala ze. Eta emendakinak onetsi ezin badira ere azaldutakoagatik. Bai eskatu dizuegu, gutxienez, hoiek onetsi alizeteko helburuak egokitzeko, eta ez duzu egin. Partiden jatorria saritu zarete, nondik ateratzen diren. Oso garrantzitsua da hori kontutan aukita bestela arduragatik ezin ditugolako onetsi. Eta gero egingarri izateko ere oso garrantzitsua da hori erreparatzea. Elkarrekin Podemosen kasuan, bai, ados gaude aurreskolak jartzearekin. Romon eta Andramarin uste dugu egin behar dela. Lehenago edo geroago. Baina, horretarako 260.000 euro atera behar izatea, zaborra batzeko kontratutik hori ezin dugu babestu. Hori da arrazoia. Izan ere zerbitzu bat kaltetuko dugu eta bere biziko zerbitzua da. Horrek ez du esan nahi aurreskolak egitearekin batez gatozela edo hori egin nahi ez dugunik. Era berean kontutan hartu behar dugu hauteskundatik 5 hilabetera gaudela eta hau hurrengo agintaldirako utzi beharko genukela. Bat gatoz baita ere, nahi ez den bakardadearen aurkako plan estrategikoa egitarekin, hain zuzen ere, hainbat gauza egin izan ditugu gizarte zerbitzuetatik, sartze aktiborako zerbitzutik, gero horrelako plan estrategikorik egin ez badugu ere. Eta akordioen adibide gisa, aldagela inklusiboak ditugu, proposamen hori Elkarrekin Podemosek egin zion osoko bilkurari, proposamen berritzailea zen, eta hain zuzen ere, 2 urte ez dira honetan lan egiten ari garena, Euskadin bat bakarrik gau dago, Etxebarrin eta Bartzelonan baino ez egon referente gitza. Eta Getxoren partetik, jada aretako plazan jartzen ari gara. Gehiago eskatzen dituzue, saiatuko gara gehiago jartzen, baina garrantzitsua da esatea jada bidean lanean ari garela. Esan dugu baita ere ados gaudela hiri autobusaren kontuarekin, baina ez ditugu 200.000 euro atera nahi argiteriarako inbertsioetatik. Jakin nahi dugu zein behar izan dagoen, PEMUSA zentzu horretan egin, programa piloto bat egin, zerbitzu horren arabera garatu, baina ez diogu argiteriari dirurik kendu nahi. Beste kontu batzuetan ados egon gaitezke esate baterako zuek pertsonei harrera egiteko aterpetxea sortzea proposatu duzue. Zentzu horretan ez gaude ados, badugulako aterpetxe baia da, ez dugu lertzen zergaitzik eskatzen diguzuen beste bat sortzeko, izan ere, dekretuak eta mapak markatutakoaren gainetik gaude, eta horrez gain ados gaude beste lan egiteko beste modu batzuetan. Etxe faltari aurre egiteko aterpetxe bat sortzea ez da nahikoa, beste enfoke batzuk izan behar ditugu, gizarteratze bideak sortzea, eta eta horretan bai lan egin dugula. Benetako inklusiorako politika garatu ditugu, eta hoiei esker pertsonek ez etxe bizitzara sarbidea dute. Hori guztian martxan jarri dugu Eusko Jaurlaritzarekin eta hirugarren sektoreko erakundekin batera, proiektu komunitarioen bitartez. Gainera ezagutzen dituzue proiektu horiek, orain gutxi honetzi direlako. Ez gaude ados egoitzaren kasuan esandakoarekin, terapia okupazionala berreskuratzearekin, azaldu dugu da. Aurrera pauso asko eman ditugu pertsona erdigunean duen arreta ereduarekin, gure egoitzan gainera aitzindari izan gara horrekin, saiatu gara esku hartze talde batekin lan egiten, mugikortasuna, psikomotrizitatea eta berlantzeko, baina bere garaian arduradunak esan bezala ze eguneroko bizitzatik abiatzen gara. Pertsonek plastilina mugikitzarekin esate baterako asko hobeto ulertzen dute psikomotrizitatea. Hobeto esan da sukaldatuz horrela lantzen da psikomotrizitatea, bestelako ekintza realistak egunerokoak eginez. Bestalde pertsona kualifikatuak ditugu arlo sozialean eta hezkuntza arloan, eta kasu honetan EAJtik jada esan dute, baina oso kezkatuta gaude partiden jatorriarekin. Izan ere, zerbitzu bat indartzeko beste batetik kendu behar da dirua, eta kasu honetan garbiketatik, elikaduratik, egoitzako bero
berogailuetatik kentzea diru hori, ez zait iruditzen egokina denik, lehentasuna ez da hori, ez du guztien modurik onena denik, gure adinekoen bizimodu hobetzeko. Egia da zaila dela aurrekontu bat egitea eta mugiaraztea eta gobernuan gaudenean gertatzen zaigu. Bestalde, harrituta gaude proposamen baterako edo beste baterako ia 200.000 retraitzeko eskatu digutelako bide garbiketatik. Eta gero esako bilkura honetan ikusi izan dugu Elkarrekin Podemos nola haserretu den eta errepida garbitzen dituzten pertsonen alde nola egin duen eta gero diozue hortik kentzeko dirua, hainbeste diru. Komplikatua da. Eta uste ez dudala denborarik askoz gehiago esateko eta horrengo txandan jarraituko du. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Bueno, gure ustez debatea honeko agortzear dagoenezea eta egia esan ziurrenik azken txandan ideia batzuk errepikatuko dira, ni ez naz horretan sartuko, baina zehaztapen batzuk egin dituela eta batez be Alderdi Popularri esango nioken izango litzateke argi utzi dagoela, kapasa dela egiteko, que puede hacer la enmienda, el tipo de enmienda que les apetezca. Berak nahi duen emendakina egin dezakeela, ordenantzak esaten duena, gora bera, araudiak esaten duena, gora bera. Hain zuzen ere, azaldu du lehen ere, EH Bildutik ere esan dute eta ados dago popurri bat dago emendakinetan, zifrak edo nola ematen dira, lehen azaldu dut. Zifra horiek ez datoz bat, gainera, esperientziak dionarekin. Askotariko ekintza proposatuetan ahaztu dituzte eta jatorriari dagokionez, zuek asmatu duzu jatorria nahi izan duzuena izan da, beraz? Ez dakit zein den keza. Elkarrekin Podemosen emendakinen arira zera puntualizatu nahi dut. Gauza bat da, kontuatzaietzatik estel baten pasatzea zein proiektu dauden konprometituta formalki. Lurzoruaren udalondarea eta horrelakoak eta hoie konprometituta daude eta ez delean daude. Eta beste gauza bada adieraztea eslaituta dauden kontratu batzu daudela, atzean zerbitzu bat dutenak, lehen esan ditudanak tartean eta beste asko eta asko daude, Elkarrekin Podemoseko hortik atera nahi du dirua. Eta gauza da, oraindik aurreko urtean gaudenean, egoitzaren kasuan esati baterako elikaduraren partidan oraindik 375 egun geratzen zaizkie jateko, baina hori kentzen badugu aurrekontutik ezingo dugu ordaindu. Hori horrela da, ulertu behar duzue. Gauza bat da, erabaki politiko batengatik kentzea diru hori, eta beste gauza bat da, zerbitzua ez onartzea. Bai, zerbitzua onartzen dugu, egite onartzen dugu, baina emendakina ez, azken finean elikagaietatik kentzen badugu dirua, abendu helduko da, azaro helduko da, eta berogailu ere ordaindu beharko da, edo argiak kendu beharko da. Ulertu beharra dago. Kontu hartzaietzak, ez del batean dio non hart daitezken erabakiak. Baina partida horietatik ezin da diruak kendu. Nik ulertzen du gaizki ulertua gondela. Eta askotan esan izan da, azaldu izan da, baina kontutan hartu, ezin ditugula emendakin horiek onartu. Udal gobernu gisa. Gero guk azken finean azaldu behar dugu eta gero zuek ulertu. Bide batez. Kontu hartzaietzako langile teknikoekin hitz egin daiteke, deitu, kontsultatu, baina niri ez didate zer esan. Ezin dut esan ezinezkoa den edo egin daitekeen, baina nik deitzen badidazue beti erantzuten dizuet. Beraz, horrela ze jardun, deitu, galdetu eta esango dizuet, eta aldez aurretik azalpen bat eman behar bada, arazorik ez. Mutur honetara iristeko barrik etzegoen. Inpraktikablea dira zuen emendakina, dirua ezin da bide garbik eta zerbitzutik kendu uretik. Ura moztuko diogu norbaiti? Eskerrik asko. Bueno, azkeneko txanda. 3 minutu. Amiba Andrea. Bai, eskerrik asko. Uste dut ez dela beharrezkoa esatea aurrekontuetan kentzen dugula esaten digutela, eta zerbitzu orokorrez esaten denean, azpi kontratatutako zerbitzuak direla esan behar dugu, eta kontratu horiek
badaude lotuta, beraz uste dut Getxok ez duela arazorik izango. Hala eta guztiz ere berriro ere esan nahi dut honako hau, eta EH Bilduk argi eta garbi esan du ere bai. Partiden jatorria alda daiteke, eta hori gertatu da adostasunetara helduk garenean. Ez legoke arazorik aldaketak onartzeko gure aldetik behintzat. Zaiena delako borondatea aurkitzea eta hildo politikoa partekatzea. Hori da zaiena, baina hori badago uste dut ez dela arazoa hori finantzatzeko modua. Ez da erabiliko diren kopuruak ere. Baina zein da aldea? Osoko bilkurara ekarri nahi den soilik gobernuaren aurrekontua edo beste ekarpenen gehikuntzarekin. Horrela aurrekontua gehiengo handiagoa hartuko luke eta aurrekontuak ordezkagarriagoak izango lirateke. Gaizki ulertzeak egon daitezke negoziazioetan eta horiek zuzendu daitezke, horiek gaindi daitezke. Eta begibistakoa da badaudela askotariko proposamenak eta horiek desberdinak direla. Oposizioko taldeek gauza desberdinak proposatu dituzte eta batzuk zuen ustez posibleak dira, bideragarriak dira, zuzenak dira eta ados zaudete antza politikoki, baina ematen du ez direla gehituko, naiz eta 85 baino gehiago aurkeztu diren talde guztien artean ñabardura askorekin. Eta zuek batzuetan berrikuntza ikusten duzu eta aurrerapena ikusten duzu, baina guretzat proiektu eta politika publiko horiek abian jarri behar ziren lehenago edo gure ustez garatu beharko lirateke 2023ko modu osoagoan eta zabalagoan. Gauzak egiten direla bai noski, baina berandu eta handizaletasun gutxiago horrekin. Eta horregatik egin ditugu proposamen hauek guztiak zoritzarrez, ez duzue horretako bat ere onartuko. Eta tamalgarria da esfortzu gehiagorik egin ez izana elkarrizketetarako eta adostasunetara heltzeko aukera izateko modu zuzenagoan finantzatzeko. Hori bada arrazoi bakarra gure proposamenak ez onartzeko. Horregatik onartuko ez dituzuenez, mantenduko dugu gure aurkako bozka diktamen orokorraren aurrean. Eskerrik asko. Bueno, gure ustez, esan beharrekoa eta esandakoa dago, orduan ez dago handirik esateko. Baik eskatzen gaitu guri, behin baino gehiagotan entzun dugun gauza bat, eta dela, hau, 5 hilabetetarako aurrekontu badala, 5 hilabete pasatu inberdiala, eta azken finean legegintzaldi bukaeran gaude. Legegintzaldi edo agintaldi bukaeran gaude guretzako. Herritarrak ez daude inolako agintaldi bukaeran eta aurrekontuak idatzen dute udal baten zeregina edo udal gobernu baten zeregina eta ondorengo udal gobernuak ere bere zereginak izango ditu. Hori esan daren ikustute aurrekontu egiten zoritzarrez gertatuko dana aurreko aurrekontuetan gertatu dan gauza bera. Hala ere, espero dezagun ikasgai batzuk ikasita izatea denok urrengo agintaldirako, baina bai egia da aurrekontu hauek direla agintaldi honetako azken aurrekontu plenoa dela. Espero dezagun ez azken aurrekontu plenoa izatea, porque en este ayuntamiento no había plenos cuando no estaba garantizado de presupuestos. Ez zegoen aurrekonturik bermatuta ez zegoenan onartuko zirenik. Sí que nos parece que, bueno, todo el mundo... Gure ustez? Denok atera ditzakegu ondorioak, 4 urte hauen inguruan, aurrekontu prozesuen inguruan, denok atera ditzakegu ondorioak horren guztiaren inguruan. Eta gaztelaniaz esaten den bezala, quien siembra viento recoge tempestades. Prozesua aurretik jasandako trataera eta jasandako inposaketa eta jasandako egoeren ondorio, ez dut esango horren ondorioa denik, baizik eta bai ondorioi pairatzen dituela. Beraz, hori ikasita baldin badaukagu, pentsa dezagun, guk badakigu zuek atea zabali daukazuela, etengabe, badakigu Inazio Uriartek suposatzen dugu segituko duela, edo bere ordezkoak agian berdin segituko duela telefono deiak erantzuten dituela, baina agian zeuek ikasi barko zenukete baitare benetako negoziazioa nahi baldin baduzue aurretik egin dezakezuela gauzak, eta ez hori bakarrik, aurrekontu proiektu eta garatzeko eta egiteko jarri zuen oztopo guztiak kentzeare erraztuko lituzke edonolako akordioak etorkizun batean. Beste gabe nik uste dute aurrekontu horretan, guk eseskoan mantenduko gara eta zuek ere eseskoan mantenduko zaretela. Eskerrik asko, Zorrilla Lekerika jauna. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate Andrea.
Galdera bat egin ziguten lehen egunean eta gaur ez da komentatu osoko bilkura, baina erantzungo diogu galdera horri. Galdera bat egin ziguten Altubeko arrapalen inguruan. Zenbat aparkaleku plaza kenduko genituen galdetu ziguten. Edo renuntzio batean harrapatu nahi gintu zuen, edo alderdi nazionalistak aldatu du bere irizpidea eta kezkatuta dago aparkalekuen galerarekin. Ez dakit, baina ezin gara egon errenuntzio batean. Oso konponbide simplea delako. Paraleloa den kale bat dago, Altube kalean eta horietako bat da Itsasondo. Itsasondo paraleloa da eta bere espaloia iaia 3 metrokoa da. Oso zabala da. Apur bat murrizten bada espaloia. Eta aparkalekuen norabidea aldatzen bada, baterian jartzen badira, aukera dago ibilgailuek lekua edukitzeko eta pasa litezke eta horrela plaza gehiago irabaziko litezke. Arrapala mekanikoekin galduko liratekenak baino gehiago. Itsasondo kalea, esan bezala oso luzea da. Kezkatuta nago. Alderdi sozialistatik esan digute aztertzen ari dela herri busa, baina azterlana eginda dago. 2018ko albistea. Azterlan batek esaten du beharrezkoa dela Getxon herri busa esartzea. Eginda dago, 2018an egin zen. Eta dokumentua udalak eskatu zuen. Beraz, berriro ere eskatuko dugu beste azterlan bat, eta berriro ere atzeratuko dugu dana? Ez da ditua izan behar gaian hori jakiteko, 2017arekin edo 2018arekin alderatuta, kontu demografikoa aldatu da. Orain, 65 urtetik gorako pertsona gehiago daude, orain dela 5-6 urterekin alderatuta. Beraz, herribusaren premia gero handiagoa izango da. Oroar, pertsona horiek ez dutelako autoa erabiltzen, beraz, premia are handiagoa izango da. Baina ez dago inolako interesik hori egiteko. Gauzak horrelakoak dira, ez dago inolako interesik hori egiteko, besterik gabe. Beste taldeen emendakinei dagokienez denetarik dago, emendakin batzuetan alde bozkatuko dugu, batzuetan ados gaude, gure planteamenduekin bat datozelako eta beste batzuetan abstenituko gara. Kasu batzuetan ez direlako oso zehatzak, eta oso zehatzak ez dira agian gehiago zehaztu beharko lituzketelako, eta beste batzuetan aurka bozkatuko dugu. Tamalgarria da, bukatzeko, eta esan beharra dago, bukatzeko, gure ustez ez genuela hori esan bilera bat izan genuen, gobernu taldearekin, eta gure ustez ez genuen hori esan. Tamalgarria da, esatera ni joan bezala, aurrekontu hau isla delako. Udal gobernuaren isla erreala delako, oso isla fidela delako. Azken esaldi bat, bai. Aurrekontu hau, ilusiorik gabekoa da, kontinuista da, esan bezala, eta ez ditu getxostarren arazoak konpuntuko, eta horregatik uste dugu posiblea dela beste aurrekontu bat aurkestea. Mi esker. Díaz Andrea. Ematen du ilusioa pasabideetan dagoela edo proiektu ezinezkoetan dagoela. Bukatzeko. EH Bildurekin eta Elkarrekin Podemosekin jarraituz, gauza bera gertatzen zaigu emendakinak ez onartzeko berdintasun sailean. Emakumeen etxea garatuko dugu, prozesu parte hartzailea egonda haiekin garatu eta diseinatu da. Eta emakumeen etxea benetako proiektua da, eta begibistakoa den bezala, langileak beharko ditu, EH Bildurekin eta Elkarrekin Podemosekin ados gaude, baina jatorriengatik ezin dugu alde bozkatu. Hornitura izango duelako, zuzkidura izango duelako. Aipatu dute kendu beharko genukeela zerbait gizarte zerbitzuetatik edo beste leku batzuetatik eta ezin dugu hori onartu. Ados gaude. Bizikidetza foro bat sortu beharko genuke guztion artean. Ados gaude proposamenarekin, horretan sinesten dugulako. Baina gure ustez ez dugu zuzkidurarik behar, ez ditugu 20.000 euro behar horretarako. Horregatik ez dugu alde bozkatuko. Ez ados ez gaudelako. EH Bilduri dagokionez, eztabaidatu dugu haiekin. Aztertu dugu nola izan daitekeen posible partidak murriztea akordiora heltzeko. Adibidez, alokairurako laguntzekin 250.000 euro dituzte, baina hori eskatzen dute eta beste hainbeste eskatzen dute oinarriak aztertzeko jende gehiago izan desan aukera, horik eskatzeko. Baina ez dugu diru hori behar oinarriak aldatzeko. Aztertu bai, noski, interesgarria delako pertsona gehiago gaukera izatea horiek eskatzeko.
Eta esandakoa, besterik gabe, saiatu gara akordiotara heltzen, baina ez da posible izan, ez dagoelako borondaterik oposizioaren aldetik. Alderdi Popularretik eta EH Bildutik enpresa foroa aipatu da, eta esan da ez dela handizalea gure aurrekontua, baina enpresa foroa etengabea da, kontsulta espazio etengabea da, eta agintaldi osoan enpresen foroaren proposamenak txertatu egin dira aurrekontuetan. Hala, aparkalekuei dagokienez eta mugikortasunari dagokionez, demagogia egiten du Alderdi Popularrak. Mugikortasuna garrantzitsua da gobernu talde honentzat, eta hori erakutsi dugu Manuel Gainzako aparkalekuarekin. Bai, aurreko agintaldi batetik dator, baina orain egikaritu da eta arrakastatua izan da. Gainera TAO gune berria sortu ditugu eta arrakastatuak izaten ari dira horiek ere bai. Eta konpromisoa daukagu bi taldeok, konpromisoa daukagu esan bezala plaza berria jartzeko Romo eta Areetako guneetan. Aurrekontu honekin agintaldia baliagarria izango da ixteko eta hurrengoari ekiteko, eta ez geldiarazteko EH Bilduk esan bezala, ez da 5 hilabeterako aurrekontu bat, ez da horrelako zerbait. Gure konpromiso maila handia da, legegintzaldia oso zaila izan dela esan behar da, aldatu behar izan ditugu gure lehentasunak, COVID-19ak esarritako egoera dela eta hala ere gure legegintzaldi plana bete dugu 185 baino gehiago, 5 hilabete falta diren une honetan, proiektu asko askartuz, eta gu ados gaude, eta noski aurrekontuaren alde bozkatuko dugu, nola ez? Eskerrik asko. Uriarte jauna. Alkate Andrea, bueno, amaitzeko, la calle Itxasondo. Itxasondo kalea, bai, mendebaldeko partean, tarte handi bat dago, ez dena 3 metroetara heltzen, eta hasierako partean ez dakit zenbatekoa den, agian 3 metro izango ditu, baina 3 metrotan ez da 2 metroko espaloia sartzen eta aparkalekua. Ez naiz ingenieria, baina zaila dela uste dut, eta are gutxiago baterian. Uste dut biderkatzen dituzuela metroa, baina beno, ez da ingarrantzitsua. Bukatzeko, gaur 2023ko aurrekontua onartuko dugu. Horrela, bukatuko da 2019-2023 legegintzaldia eta hasiko da hurrengo legegintzaldia, aurrekontu honekin hain zuzen ere. Gainera, legegintzaldi plana amaitzen dugu, 114 ekintzekin, eta ia 100 bete dira horiek. Plana oinarritzen da gobernu akordioan. 2019an sinatu genuena EAJaren eta PSE Euskadiko eskerraren artean. Getxoko herritar guztiei eskerrak eman nahi dizkiet bere implikazioa izan dutelako, maila handiagoan edo txikiagoan, udalerriarekin eta gizarte bizitzarekin eta bizitza ekonomikoarekin. Bereziki, eskerrik asko elkartegi eta klubei, bizitzaren ariman direlako. Horrez gain, eskerrik asko udal langilei, benetan nahiek ematen dituztelako udal zerbitzuak. Horrez gain, eskerrik asko kontratatzen ditugun zerbitzu guztietako langilei. Eta noski nire eskeronik handiena, EAJko zinegotziei eta PSE Euskadiko eskerrako zinegotziei. Eskerrik asko bere borondateagatik eta esfortzuagatik lortu dugulako gure konpromisoa betetzea, baina batez ere bozeramaile gisa alkateari, Amaia Agirreri eskertu nahi diot bere konpromisoak etxorekin eta beren borondatea zerbitzu publikorako. Urte zailak izan dira. Alkatea Anderea. Gure alkate izan horretik zurekin ekarri duzuna, funtsezkoa izan da legealdi hau aurrera ateratzeko. EAJ-PNV zu Getxoko alkate izatarekin oso arro dago. Esperientzia akademikoa eta profesionala duzu egora korapilatxoak, interes gatazkak, kudeatzen munduko hainbat lekutan. Mundu zabaleko hainbat herrialdetan bidaiatu bizi eta lan egin duen euskal nazionalista zara. Bizi izan zara, bizi zara euskaraz, gaztelaniaz, ingelesez eta frantsesez. Getxok behar zaitu eta Getxoko EAJ-PNV-ko udal taldearen izenean eskertzen dizut, hasitako ilusio eta erabaiketasun berarekin jarraitzea. Eskerrik asko. Bueno, honekin emendakinaren atala amaitu dugu eta bozkatzera goaz. Koloreak aterako dizkidazu. Beraz, Elkarrekin Podemosen emendakinetatik hasiko gara, zenbakiak ez, 1, 2, 3, 4, 5, beste alditan bezala, bai? Eta bozkatzera goaz. Beraz, lehenengoa alde PP eta Elkarrekin Podemos. Kontra, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Bigarna, alde
Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, EAJ eta PSE Euskadiko Ezkerra. Hirugarrena alde, Elkarrekin Podemos eta Alderdi Popularra. Kontra, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Laugarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Bosgarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Seigarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Zazpigarrena alde, Elkarrekin Podemos, ez. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioak, Partido Popularra eta EH Bildu. Vale. Zortzigarrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. Behatzigarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. Hamargarrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. Hamaika. Alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. Hamabigarrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. Hamahirugarrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. Hamalaugarrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. Hamabosgarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. Hamaseigarrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Eta baita Partido Popularra ere. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Hamazazpigarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Hemezortzigarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. Hemeretzigarrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. Hogei eta hogeita bat garrena, errepikatuak daude, ezta? Alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. Hogeita bigarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Alderdi Popularra.
23. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra kontra EAJ, PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. 24. Alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Alderdi Popularra. 25. Alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Alderdi Popularra. 26. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, Partido Popularra kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. 27. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Partido Popularra. 28. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Alderdi Popularra. 29. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Partido Popularra. 30. Alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Alderdi Popularra. 31. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Partido Popularra. 32. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Alderdi Popularra kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. 33. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. Eta honekin Elkarrekin Podemosen emendakinak amaitu ditugu. Orain EH Bildurena bozkatuko ditugu. Beraz, lehenengoa, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Partido Popularra. Bigarrena, alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Alderdi Popularra. Lau A eta lau B. Alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ, PNV, abstentzioa Alderdi Popularra. Bosgarrena, alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Alderdi Popularra. Seigarrena, alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ, PNV, abstentzioa Alderdi Popularra. Zortzigarrena, alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Alderdi Popularra. Behatzigarrena, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra zer? Behatzigarrena, alde edo zer? Abstentzio. Bale, orduan, alde, berriro, bederatzigarrena, alde, EH Bildu kontra Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Elkarrekin Podemos. Hamaikagarrena, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Partido Popularra. Hamabigarrena, alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV, abstentzioa Alderdi Popularra. Hamairugarrena, alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ, PNV, abstentzioa Partido Popularra. Hamalaugarrena, alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra
PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV, abstentzioa, Partido Popularra. 15. Alde, EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV, abstentzioa, Partido Popularra. 16. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioa, Partido Popularra. 17. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. 18. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV, abstentzioa, Alderdi Popularra. 19. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu 19. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV, abstentzioa, Alderdi Popularra. 20. Alde, EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV, abstentzioa, Alderdi Popularra. 21. Alde, EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioa, Partido Popularra. 22. Alde, EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioa, PP. 23. Alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, PP eta EAJ-PNV. 24. Alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PP, EAJ-PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. 25. Alde, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioa, PP eta Elkarrekin Podemos. 26. Alde, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioa, Elkarrekin Podemos eta PP. 27. Alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioa, Partido Popularra. 28. Alde, EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, EAJ-PNV eta Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta abstentzioa, PP. 29. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioa, Partido Popularra. 30. Alde, EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioa, Partido Popularra. 31. Alde, EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioa, Partido Popularra. 32. Alde, EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE EAJ-PNV eta abstentzioa, Alderdi Popularra. 33. Alde, EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioa, PP. 34. Alde, EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, PP eta EAJ-PNV. Eta azkenekoa, EH Bilduren azkenekoa, 35. Alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, Partido Popularra, EAJ-PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. Eta honekin Partido Popularraren enmendakinetara pasatuko ginateke. Lehenengoa, alde, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra kontra,
EH Bildu, EAJ PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. Bigarrena alde, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos kontra, EH Bildu, EAJ PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. Hirugarrena alde, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra kontra, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Bosgarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra kontra, EAJ PNV, PSE Euskadiko Ezkerra. Zazpigarrena alde, Partido Popularra kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Zortzigarrena alde, Partido Popularra, EH Bildu kontra, EAJ PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. Abstentzioa, Elkarrekin Podemos. Hamargarrena alde, Partido Popularra kontra, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, EAJ PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. Hamabigarrena alde, Partido Popularra kontra, alde zuek ere ez, bai, eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Elkarrekin Podemos. 13garrena alde, Partido Popularra kontra, EH Bildu, ez, zer? Kontra, 13garrenan kontra, abstentzioa 13garrenean, bale, orduan, 13garrena kontra, EAJ PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra, eta abstentzioa dira Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Ederto. 14garrena alde, Partido Popularra kontra, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, EAJ PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. 15garrena alde, Partido Popularra kontra, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, EAJ PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. 16garrena alde, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 17garrena alde, Partido Popularra kontra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, EAJ PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. 18garrena alde, Partido Popularra kontra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, EAJ PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. Eta azkenekoa, 19garrena alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, EAJ PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. Eta honekin, enmendakin guztiak bozkatuak geratzen dira. Beraz, 169. puntuaren bozketara pasatuko gara, proposamenaren bozketara, 2023 urterako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektua, behin-behingorako onesteko proposamena. Alde, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV, kontra, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta PP. Eta honekin amaiera emango genion beraz aurrekontuen udal batzarrari aurrekontua onartuz. Ez dakit galdera eskaerarik badagoen, ez. Beraz, bueno, eguberri zoriontsu bat opa dizuet eta horren ostean bueltan ikusten gara. Ondo pasa, eskerrik asko.